Bai, egun on. Ni Mikel Dinauzue, Loraldiako koordinatzailea, eta ongi etorria ematen zaituztegu bai online zaudeten guztioi eta bai bertaratu zareten guztioi. Eskerrik asko etortzearren. Gaur, Loraldia Eskolaren bigarren topaketa dugu, iaz ere egin genuen esperimentu hau, guretzat Loraldia bezala, hezkuntza arautuan, euskal kulturaren transmisioaren inguruan jarduten duten eragile eta hezitzaileekin egotea eta hartu eman bat izatea oso garrantzitsua da. Gure esperientzia txikia da, orain dela 7 urte hasi ginen Loraldia Eskolarekin, nolabait ere, esperimentazio proiektu bat izan da, baina iaz azalarazi egin genuenez, gure analisian, ikusten dugu hezkuntza arautuan gaur egun euskal kulturaren transmisioak dituen zailtasunak, gabeziak nabarizkoak dira eta uste dugu herri ekimen kulturgintzakoa eta euskalgintzako proiektu bat izan behar dela, hau nola hobetu, alegia, gure kultura nola eraman gaurko hezkuntzan. Diagnosi horretatik ere, ildo batzuk jarri genituen, eta bat da gureak bezala dauden ekimenak edo eragileak identifikatu eta beraiekin ere hartu emana izatea, ikusteko eta partekatzeko nola hobetu dezakegun gaur egungo hezkuntza sistemaren euskal kulturaren transmisioa. Eta hori da topaketaren helburua, ez? Zuekin bat egitea, orduan, gaurkoan, giltzei buruz, hau da, hezkuntza arautuan, irakaskuntza arautuan, transmisiorako kultur giltzak, pentsatzen ari ginen, komentatzea. Eta horretarako, gurea bezalako beste hiru ekimen ere gonbidatu ditugu, bakoitzak dinamika horretan 10 minutu izango du bere esposaketa egiteko, zer egiten duen, nola ikusten duen, gaur egungo panorama eta beraien ekarpena, beraien proiektua zelan lerrokatzen dan, helburu horrekin. Eta gero aukera izango dugu mahai ingurutxo bat, 4 proiektuak batera, bakoitzak bere ekarpenak egiteko, publikoak ere, bai bertakoak zein online daudenak YouTuberen galderak egin dezake, eta guk botako ditugu, eta eskatzen dizuegu bertan zaudetenoi galderaren bat egin nahi baldin baduzu, edo ekarpen bat egin nahi baldin baduzue mikrofonoa hartzeko, bale? Nire kideak pasatuko dizue lankidea, bestela ez da YouTubeko kanaletik entzuten. Gaurkoan, lau pertsona, lau proiektu ditugu tartean. Orduan, eskerrak ematen diegu proiektu honetan etorri diren guztiei. Hurrenkera hau izango da, lau proiektuak segituan, jarraituko dute. Lehenengo eta behin Euskararen etxetik, Maite Berriozabalek hitz egingo du, hezkuntza teknikaria da Euskararen etxean, esperientzia handiko pertsona, bertso jartzaileak ere askok ezagutuko duzuen, kulturgintzan, euskalgintzan jarduena, eta Euskararen etxeko proiektua azalduko digu. Bigarrena, idazleak ikastetxeetan proiektua azalduko digu Garazi Albizuak, bera idazlea da, eta Euskal Idazle Elkarteko teknikaria ere baita. Idazleen elkarteak proiektu hau, uste dut, 30 urte ja abian jarri zuenetik, beraz ere, ibilbide luzea duen proiektua. Eta hirugarren proiektua askok ezagutuko duzue, oso sendotua eta harrotua dago, bertsolaritza ikastetxean proiektua. Oihane Perea Pérez de Mendiola izango dugu hizlari, aurkezlea, bera Arabako Bertsozale Elkartean hezkuntza proiektuaren arduraduna da, bertsolaria ere, aspaldi, eta 30 urteko ere esperientzia du historia honetan. Orduan, hiru proiektu hauekin batera, gure proiektua Loraldia Eskola deritzon proiektua azaltzeko, Erika Uranga izango da, Loraldia Eskolako arduradun pedagogikoak, eta bakoitzak esan bezala 10 minutu izango ditu, eta gero denok batera mahai ingurutxo batetan, egongo gara. Eskerrik asko, eta Maite, zurea da hitza. Hemen ondo? Bai. Bueno, egunon. Egunon, hemen zabetenoi, egunon pantailako beste aldean elkartu zaretenoi, eta eskerrik asko Loraldiko lagunei gaur halako topaldi, ez dakit, interesgarri eta aberats batera gonbidatzeagatik, bai gaiagatik eta kideengatik. Mikelik ondo azaldu duen bezala, ni Euskararen Etxetik nator, eta nahiko nukena da, ez dakit aurkezpena, bueno, azalduko halako bat, bai, primera. Euskararen Etxeaz, hitz egitera nator, eta lehenengo azaldu nahiko nukena pixka zer den Euskararen Etxea, jende asko galdetzen dialako, eta Maite, zu non ari zara lanean da? Euskararen Etxean, eta Euskararen Etxea zer da? Eta, bueno, oraindik ere Euskararen Etxeak urte asko daramatza hemen, Bilbon, gu Bilbon gaude, fisikoki gaudenak iritsi gara eta badakigu non gauden. Bilbon dagoen, etxea da, Euskararen Etxea Bilboko San Inazio, ez dakit, langile auzoan kokatuta dago, pixkat Deusturaino iristen gara askotan psikologikoki, Barakaldorantzago, Erandiorantzago, errekan aurrera jarraituta dagoen auzoa da, eta hor dago Euskararen Etxea. Euskararen Etxea, etxe bat da, lau solairuko etxe handi bat da, metrotik oso hurbil dagoena, batzutan kosta egite zaigu, ez, hirietan eta zentrora ohituta gaudelako, eta ez dakit behar bada euskararen metafora ere ez ote den, ez da, batzuetan horretan ere pentsatzen dugu, eta, Euskararen Etxeak ditu lau solairu, ez da, eta zerbitzua gaine-gainetik aipatuko ditut pixka bat ulertzeko, gaur zeri buruz hitz egingo dudan, eta non kokatzen den aipatu nahi dizuedan kontua. Batez ere gaur Euskararen Interpretazio Zentroaz arituko naiz, eta Euskararen Interpretazio Zentroaren bidez, gizarteratzeko edo jendartera, euskararen inguruko, gure ustez, diskurtso positibo anitz eta askotariko bat, zabaltzeko egiten dugun lanaz. Euskararen Etxeak dituen aukeren artean, batetik, gaur hemen gauden bezalako, aretoetan aurkezpenak eta bestelako egiteko aukera dago, aukera horiek, irekita daude beti ere euskaraz jarduten duen jende, entitate, elkarte, erakundeentzat, eta beti ere jarduera hori euskara hutsean denean. Eta hala ez balitz, salbuespena ondo azalduta eta sakonduta beharko luke. Aretoez gain, lantoki kooperatiboa dago, hala itzuli genuen euskarara, coworking gune bezala gehiago ezagutua, eta, hor ari dira euskal kulturako edo euskalgintzako entitateak, norbanakoek ere posible lukete, eta 2 urteri behin deialdi bat ateratzen da. Eta gero badugu, Euskararen Interpretazio Zentroa. Gure etxe honen lehenengo solairuan kokatua dago, eta, esango genuke, Euskararen Etxera datorren jende asko eta asko Euskararen Interpretazio Zentroa etortzen dela. Eta zein de gehien etortzen den jendea edo komunitatea? Hezkuntza komunitatea. Eta askotan, hezkuntza arautuaren barruan, irteera bezala edo, antolatutako irteeren bidez. Badira gero bestelako taldeak edo norbanakoak, dela diasporako jendea, jende atzerritarra edo interes linguistiko berezia dituena, euskarakiko interesak, ez dakit, ez, bultzatuta hona iristen dena. Eta hori kokatuta, ja horrela hurrengo baten galdetzen badute, Euskararen Etxea zer da? Gutxi gora behera, Euskararen etxea da, eta hor euskararen inguruko gauza asko biltzen dira, ez? Eta tartean Euskararen Interpretazio Zentroa. Eta labur-labur, bideo bat jarri nahiko nizueke Euskararen Interpretazio Zentroa 2023ko otsailean inauguratu genuen erakusketa berria, diskurtsoa, gaur eguneratuagoa dago, azkenean badakigu euskaran beste hainbat, lan lerrotan, mugimendutan eta gertatzen den bezala mugimenduan den gauza bada, diskurtso berriak behar dituela euskarak aipatzen da, eta gu ere ahalegindu gara, diskurtso berri horiei ekarpen bat egiten eta ikuspegi bat, ekartzen, kontuan izan da ez gaudela edonon, Bilbon gaudela, San Ignazion gaudela, eta ez gu inguratzen gaituen, ingurua ere, badakigula zein den. Labur-labur jarriko dizuet bideoa. Barkatu. Hementxe. Ez du funtzionatzen. Goikoa bai. Pasa Bai, puntero hau, ez da? Pasa egiten dit. Lehen funtzionatu du, Bestela lasai, Hau azalduko dut eta listo. Hauek dira tripak. Ja. Bueno, hau da, espote labur bat Euskararen Interpretazio Zentro Herriaren inaugurazioa egin genuenekoa. Euskararen Interpretazio Zentroa aipatu bezala, ikastetxetatik edo hezkuntza komunitatetik jende asko hurbiltzen da, eta guk badugu bisita egiteko aukeraz gain, azkenean hor badago espazio zabal bat, oso polita eta ondo gidatua, eta gaur hemen dauzkagu gainera bertako teknikariak ere. Eta horrez gain, ikastetxeei eskaintzen zaiena da gero ordubeteko lantegi edo tailer bat egiteko aukera. Askotan gainera ume kopuru edo talde kopuru handiak izaten dira, eta behin ona mugituta, nahi izaten dute, talde handietan aritu, beraz, bi zatitan banatzen ditugu. Eta eskola programa hau LH-ko lehenengo mailatik batxilergoraino egokitua dago, bakoitza etapaka. Hemen bideo bat dago, baina igual pasatu egingo dut, ez dela luzatu egingo naiz. Eta azkenean etapa bakoitzerako lantzen diren arloetan, gaur pixkat, ez, euskal kulturaren transmisioaren giltzei buruz ere arituko gara. Eta guk, beharrezkoa ikusi izan dugu, behar bada, euskalgintzan ari garenon gehienon, ez, sentsazioa bada, mundua badabil eta eremu digital badala badabil, gaur egun hor gertatzen dira gauza asko, gure egunerokotasunen ere bai, gehiago Bilbo bezalako hiri handi baten hori erraz arnasten da, eta erreferenten falta edo gazte eta gaztetxoek askotan euskararekiko duten gertutasuna askotan eskola edo hezkuntza arautuaren bidez da, edo eskolako irakasleen bidez, edo dena delakoaren bidez, batzuetan behar bada familiaren bidez ere bai, baina askotan hor gelditzen da, ez? Eta gaur egun, sare sozialetan edo eta telebistan edo eta beste input guztietan, ez da euskarazko jarduera askorik iristen beraiengana. Orduan guk ikusten genuen gabezi bat, kultur erreferenteen beharrean, eta iruditzen zitzaigun jendeak bere burua identifikatzen duen edo berak izan nahiko lukeen hori, edo berei gustatzen zaion hori euskaraz ere ikusiko balu, halakoak sortuko bagenitu, halakoak baleude eta egon badaude, edo ezagutaraziko bagenitu, eta gazte eta gaztetxoentzat hori badela motivazio bat, jarduten jarraitzeko eta hizkuntza horri lotzeko, ez? Afektibidadez, emozionalidadez eta abar. Orduan, guk, esan bezala, LH batetik batxilergorako eskola programa horretan, lan egiten dugu bi modutan, bai? Alde batetik ikastetxeei aurrez bidaltzen zaie nahi izan ezkero aurrelanketa bat egiteko aukera beraien blokearen barruan, esan nahi dut, adin tarte horretarako beren beregi sortutako, bisita eta lantegiaren aurrelanketa bat egiteko, eta gero hemen bisita egiten dute interpretazio zentroan, gidatua, eta gero lantegia. Eta pixka labur-labur azalduko dizuet, adinez adin zer egiten dugun. LH bat, bi eta hirukoen kasuan, hizkuntza aniztasuna munduan eta gugan, hemen ikusten genuena da, da hori asko, ja, euskalgintzako diskurtsoetan ere asko entzun da, ez da? Ez dala hainbeste diglosia egoera bati aurre egitea, baizik eta ez, ikustea hizkuntza aniztasun baten egoeran bizi garela, kultura aniztasun baten egoeran bizi garela, eta gurea bezalako beste mila hizkuntzekin inguratuta gaudela, eta gurea ez bezalakoekin ere bai, eta hizkuntza guztiek aurrera egin behar badute, besteak ere aitortuz egitea hori dela bidea, ez? Eta bakoitzak berea, baloratuta ikusi ahala, bestearena ere hobeto ikusi da baloratzen duela. Orduan hemen, lantzen da, gaztetxoekin, sortu genituen oztopostoak izeneko, ez dakit, personita, panpin, animalitxo batzuk, liburutxo bat ere egin genuen Mirena Gurmeabe eta Asier Gaston diseinatzailearekin, eta hemen lantzen dana da, jolas horren bitartez, proba eta galdera erantzun batzuk egiten dituzte, eta gero, hizkuntzen mundua deitzen den horrelako mapa handi bat dago hemen, ikusten da pixka lurrean, ez? Haurrak eta gainean, jarrita daude, eta hor pixkat, lantzen da, munduan ze hizkuntza dauden, edo ze taldetakoak diren, edo ze jatorrikoak diren, eta abar. Bale, LH lau, bost eta seikoen kasuan, lantzen duguna gehiago da, linguistikoki edo ez, jolastea hizkuntzarekin jolastea, ez? Aurrizki edo atzizkien bidez, edo hitzak, batuz, hitz berriak sortzen joatea eta ikustea. Eta euskal erreferenteen bila, eta pixkat nik uste dut hemen dagoela gaur, landu nahi dugun honen, ez dakit, ez, lotura zuzenagoa edo, DBH bat eta bikoen kasuan, euskal kultur erreferenten inguruko lanketa egiten da. Euskal kultura erreferenteak izan daitezke antzerkigintzan ari direnak, literaturan, bertsogintzan, kantagintzan, musikan, eta lantzen dena beraiekin pixka bat, modu divertigarri eta erakargarri baten, galdetzea, ez? Nor da ezagutzen dugu, zertan ari dira, eta pixka bat beraien ezagutzak proban jarri, baina ez hainbeste ez dakizu edo badakizu, ez bada, ikasi ezagun, gerturatu gaitezen, eta gauza oso politak ateratzen dira, eta batzutan harritu ere egiten zaituzte, ez? Batzutan bakoitzak ere dauzkan aurreiritziak. Eta, pixka bat hemen lantzen da, hor Durangoko azoka agertzen da, edo bulego, edo, bueno, ez? Azkenean gazteentzat ere erakargarriak izan daitezkeen figurak. Eta azkenik DBH 3, 4 eta batxilergoan kasuan, Euskararen lorategia deitzen den proiektuarekin ari gara. Eta, bueno, hemen sortzen dutena beraiek da, ez, euskararen aniztasunaren ikusgarri, ba, beraintzat euskara zer den, ez da? Eta bakoitzak orduan, ba, material, kontzeptu, testura ezberdinak erabiliz, sortzen du bere obra propioa. Ez du zertan testu bat idatzi izan ez, ba, niretzat euskera dau eta hau, ez, ba, nik adierazten dut euskera niretzat zer den, o nola bizi dudan, izan daiteke emozio negatibo bat, emozio ez oso neutro bat, emozio oso positibo bat. Eta egiten dituzte, eta gero, ba, izan dugu hemen erakusketa ere bai, eta bueno, hemen oso informazio interesantea biltzen da, izan ere azaltzen dira, ba, ze hitz errepikatzen diren, beren iritzia zein den, nola bizi duten, bai? Eta, bueno, honekin lotuta, aipatu nahi nizuen guk, Euskararen interpretazio zentroan egiten dugun lan honez gain, Azkue Fundaziotik, izan ere, Euskararen Etxearen kudeatzailea Azkue Fundazioa da, pixkat euskara eremu digitalean, lantzen ari gara, eta hor egiten ditugu proiektu batzuk, laur laur azalduko dizkizuet hiru, uste dugulako, batzuetan pentsatzen dugulako eskola orduetan egiten duguna eskolarako dela, eta eskola orduetan egiten ez duguna, etxerako edo aisialdirako dela, ez? Eta egiten ditugu hiru proiektu, berra interesanteak izan daitezkeela labur-labur azaltzea, batetik da Biziber deitzen den proiektua, 13-16 urte bitarteko gaztentzat eta TikToken gertatzen den, ekintza bat da, behar bada batzuentzat ekintza komunikatiboa, askotan hartzaile pasibo asko dagoelako gazteen artean, baina zer egiten dugu euskarazko, edukia sortu. Euskarazko erreferenteak erabili, baliatu, lankide hartu. Esan nahi dudana da, erreferenteak ez behar bada, ba, Edurne Azkaratek parte hartu du, eta gero aktorea ere bada, beste batzuk behar bada ez daukate gero jarduera kultural sektorizatu bat, ez dakit, ba, idazlea da, edo dantzaria da, baina badira euskal influencerra, badira gazteen erreferenteak. Eta beraien bidez, ba, gazteekin erronkak eta planteatzen ditugu. Gero bestetik, memeka, orain dela gutxi bukatu da, ez dakit ezaguna zaizuen, 15 eta 18 urte bitarteko gazteekin egin dugu, IAmetsarekin lankidetzan, eta, kasu horretan da, ba, bueno, memeak sortzea, ez? Eta hor, batetik hizkuntzaren erabilera dago, kontzeptualizazioa, hausnarketa, eta gero askotan erabiltzen diren irudiak eurak ere euskal kulturatik datoz. Ba, behar bada izan daiteke gure garaiko, Goenkaleko Maria Luisaren irudi bat, edo izan daiteke, gaur egungo, ez dakit, ez? Musika talde baten frame bat eta hor zerbait sortzea, ez? Orduan bada azkenean identifikazioa sortzen joatea. Eta material guzti hori hezkuntzan edo irakaskuntzan ere oso baliagarria dela iruditzen zaigu, ariketak sortzeko edo, adibideak erabiltzeko edo abar, ez? Eta gero, Xare izeneko egitasmo bat ere badugu, hau DBH 4 eta batxilergoko ikasleekin egiten da, eta horre euskal kultura digitalaren inguruko transmisioa lantzen da eskola orduetan, aurten Barakaldon egin da pixkat ezkerraldeko ikastetxeekin, eta bai izan dira bertan Labasu edo Ainhoa Etxeberria bezalako figura pixkat igual telebista bidez ezaguna egin dena Ainhoan kasuan, gazteek beraien burua identifikatzeko, ez? Eta hauetzako giltza edo asko jartzen dugu indarra, bai eremu digitalean edo bai Euskararen Etxean lanean ari garenean, erreferenten, sortze beharraz, erreferente horiek ezagutarazteko beharraz, da nola iritsi beraiek sentitzera badirela beraien gustuko gauzak, edo badirela, ez, gure gustuko gauzak ere gure hizkuntzan egiteko aukera, ez? Eta eskerrik asko bi minutu falta ziren, itxi naiz. Bale, kaixo, eskerrik asko. Aurkezpenean esan bezala, ni Garazi naiz, Euskal Idazleen Elkartetik nator, eta kasu honetan, idazleak ikastetxetan programaren inguruan hitz egingo dizuet. Interesgarria da erreferentena, gurean ere hori, taxuzkoa delako, oso garrantzitsua delako. Lehenik eta behin, datu batzuk programaren inguruan ezagutzen ez duzuenentzat, idazleak ikastetxetan lehen esan bezala, duela 30 urte edo hasi zan, eta orduan, 15 idazlek parte hartu zuten, Donostialdeko idazleak ziren, eta Donostian bertan saio batzuk egiten, bertako ikasleekin. Eskoletara joan, euren liburua landu, aurretik lantzen da, eta gero idazlearekin, solas hori izaten. Iaz egin genuen elkartean Hegatz aldizkaria, urtero egiten dugun, aldizkari bat da, eta monografikoa izan zen, hain zuzen 30 urte horien harira, idazleak ikastetxeetakoa. Eta horretan, Mariasun Landak esaten zuen, bera izan baitzen hasikerako, garai horretan, hasi zana, beste askoren artean, baina berak esaten zuen igual, momentu hortan, bazegoela korpus literarioaren sorkuntza berri berriki edo hortik etortzen zala ekimena, eta orduan zerbait harrigarria zala. Jutea eskola batera, ikastearentzat idazlea ezagutzea ezohikoa zen. Ez zan normalean gertatzen zena, oin bai, normala da, ohikoa da, ez? Eta berak esaten zuen bere ikasle garaiekin aldenduta, ja urrats batzuk emoten zirela, ikasle izateko nola aktiboki, egitasmo honen, zera, ez dakit, hartzaile edo, ez? Lehen idazlearen bizitza ikasten omen zen, gero testua eta hor irakurlea geratzen zen nonbaiten. Eta hastapen horretan irakurleari, bere biziko garrantzia emon zitzaiola, eta hori oso interesgarria iruditu zitzaiola. Ordea orain, behar bada, fokua non jarri berriro galdetu beharko diogu gure buruari eta ikusi ez ote den testua harremanetan ipini behar duena alde batetik idazlea eta bestetik irakurlea. Garaia diferentea da, lehen esan bezala, orain zerbait normala da ikustea idazlea, heltzen dala eskolara, eta orduan horrek badu onetik asko, <laughs> hau da, normaltasun horrek esan nahi du, beitu, hauek dira idazleak, edonor izan daiteke idazlea, hona datoz, baina be bai badu errekreotik edo arruntasunetik zerbait, ez? Ez dena hain polita. Asmoa beti izan da liburua eta irakurlea harremanetan ipintzea, bai moldatu behar izan gara tokiko, ezaugarrietara, eta, hori zertan datza, egitasmoa. Egitasmoa berez, bada, liburu bat irakurtzen da eskolan, liburu horren lanketa egiten da, eta ostean joten da idazlea irakurleekin egotera. Orduan, lau aldagai edo daude hor, oso importante, irakaslea, irakasleari gabe hau ezinezkoa izango zelako, erabat, eta guztiz, idazlea, liburua eta irakurlea. Orduan, irakaslearen inguruan hitz egiteko hartu dut, hain zuzen Hegatz aldizkari horretan parte hartu zuen Naroa Ogandok esandako zenbait gogoeta, bera euskarazko irakaslea da, bera, eta esaten du, zer egin euskara behar ez dutela sentitzen duten ikasleekin. Edo zer egin arintasuna bidaltzen dutenekin. Edo buruari eragitea ez dutenekin, ez? Eta berak egin zuen oso gogoeta polita eta esaten du, jo, badator irudimena, irudiak badatoz begietatik, baina ez irudimenagatik. Hori da bere gogoeta, ez? Egungo honetan dana pantaila, arintasuna. Eta berak esaten du saioan, kezka hori ez da guztiz kentzen, baina erantzunak bereziak izaten dira. Eta horregatik oso importantea da saioaren prestaketa. Zelan prestatu idazlearen bisita. Ze hor ikusiko da, erantzun batzuk agertuko dira bere zalantza hauei. Idazlea, erreferente aipatu duzu eta askotan bilatzen da erreferente izatea eta horrek ere ematen dau pixkat beldurra, ez? Esaten duzu, nor naiz ni? Inoren erreferente izateko. Baina orduan idazleak askotan egiten duen lana da esatea zeintzu izan zituen erreferente. Eta orduan hor egiten da transmisio bat ere, ez da? Aipatuta zuretzat zein izan zan garrantzitsu idazterakoan, irakurtzerakoan, autu hau hartzerakoan, behar bada besteei ere, ez dakit, balioko zaie edo ez. Beti da zalantzan egotea. Liburua, hau da behar bada, kezkagarriena, izan ere desagertzen ari da. Lehen joten zinen eskola batera, eta gehiengoek, bazuten liburu bat. Berdin dite liburutegikoa izan, edo lagunak utzita, edo baina bazuten liburua. Orain batzutan ez dauz libururik. Batzutan irakasleak berak irakurri du liburua ozen, eleatzen, eta entzun dute pasiboki guztiz, ez? Edo, bueno, edo galderak egiten, edo lo que sea, baina ez dago libururik, ez dago testurik. Eta hori, nolabait izan leike be bai kezkagarria. Eta orduan heltzen gara irakurlearengana, ez? Laugarren aldagai horretara. Irakurlea oso diferentea da, H H-en LH-en edo DBH-en eta batxilergoan. Saio bat haur hezkuntzan, lehen hezkuntzan, izaten da beti superpozgarria. Bai, izaten da oso polita, heltzen zara, dau ez dakit jakin mina, ez dakit giroa oso guaia izaten da. Bigarren hezkuntzan, azterketekin honaino, emaitzen gatibu, beste zerbait izaten da. Orduan, zelan bilatu hor komunikazio bat, ez, behar duen seriotasun horrekin, ez? Ez dugu egin behar zerbait infantila, ez? Hortarako badago haur hezkuntza. Eta irakasle hori gehiago, osea, gehiegirik ez dakite estutu barik. Ze atera behar badu 10 bat matematikan, 10 bat, ez dakit zeinan, 10 bat, 10 bat, 10 bat, eta gainera liburu bat irakurri eta 10 bat izatea bisita, pues nork nahi du hori, ez? Orduan, hortik, eta holan, bukatuko dut holan laburtxo, ikusi dugu gure programak badituela aholgune batzuk eta indargune batzuk. Aholgunea eta igual hau ari gara, bez, pixkat ikusten zelan egin hau, arintzeko. Bada, behar bada idazleak ez du ezagutzen, bueno, behar bada ez, normalean ez bada irakasle be bai, ez du ezagutuko zein den hezkuntzaren curriculuma momentu horretan, eta zergatik irakasleak aukeratu duen bere liburua. Zergatik, ze beti egoten da arrazoi bat. Orduan, batzutan bada, jo, eske irakaslea jakingo du, ni nor naiz ezer esateko, baina beldur hori kendu eta jarri harremanetan hitz egin, jakin zein den arrazoia, holan zuk ere saioa prestatuko duzu horri begira, eta irakaslea gauza bera. Ze behar bada idazleak jakingo du idazten, baina ez daki komunikatzen. O ez daki hor, ez dakit 40 gazten aurrean ipini, 17 urte dute, batzuk begiratzen dizute, beste batzuk ez, eta hasi, bai idatzi nuen hau behin, osea, ez dakit, lotsa hori guztia zelan menderatu, ez, menperatuta. Orduan, aholgune izan leikeen ez ezagutza hori elkarlanak, oso erraz arinduko du eta indargune bilakatuko du, ezta? Eta gero indargune handiena behar bada euskal literatura jasotzen du, liburua hezkuntzan sartzea, ikastetxeen zirkuitoan sartzea ona da idazlearentzako eta euskal literaturarentzako oro har. Orduan horixe gure egitasmoa labur-labur azalduta. Egun on. Zuen aurpegiak lehenengo aldiz. Nere amama San Inazion bizi izan zen urte askotan. Eta, nik uste dut, nola gatozen azaltzeko, pixkat ibilbide hori edo interesgarria dela. Bere ama euskaldun zaharra zen, Urdulizekoa, ez zekien gazteleraz, eta bere aita Trebiñokoa zen. Osea, que nahaste borraste horretatik, pues amama hemen bizi izan zen urte askotan, eta berak ez zekien euskeraz ohikoa denez, gerra garaiko, ume bat izan zelako. Eta baino hala ere, transmisio bat egon zen, bere seme-alabei, ezta? Nere aitak ez zekien euskeraz, Gasteizen jausi zen lanera, eta han ikasi zuen euskaltegian, hirurogeita hamarreko hamarkada hortan, eta gero ni etorri nintzen mundura ikastolak sortzen ari ziren, bitarte hortan, ez? Bertsolaritzaren inguruan noski nere familiko adarrak ez zeukan idearik, baino bai kantatzen zala asko euskal kantuak, eta hizkuntzaren etena, gertatu bada ere gure familia arbolean, euskal kantak, izan dira kontinuum bat. Eta badaukat sentsazioa eta ilusio handia egin dit Euskararen etxea etortzea dala halako itzulera bat, eta esateko gogoa neukan, eta ya está, bale? <laughs> Orduan, amamaren etxera itzulera bat. Por cierto, amamak ez zekien euskeraz, baino zan plazandre bat. Orduan, nere genetikan, ez dago nere arbol genealogikoan bertsolari, enbeitatarren, arbolekoa ez naiz. Naiz Beatriz López de Letonaren, arbolekoa. Eta plazandretasuna edo hori, berarengandik datorkidala, ez daukat inongo zalantzarik. Orduan, bertsolaritzaren transmisioa ja, gure gurasoek, edo, bueno, belaunaldi horrek bazeukan kezka bat zan, ez? Frankismo osteko garai hortan, nola berreskuratu dana eta nola eskolan, euskal kulturaren transmisioa baliatu eta hizkuntzaren, ahozko alde hori eta hori dana bazeukaten intuizio handia. Ordurako laurogeiko hamarkadan Amurizak ja gu ere ni ere bertsolari edo zu ere bertsolari barkatu, liburu atera zuen, AEKarekin batera atera zuten, liburuxka hori, espetxetik atera eta berehala atera zuen, metodo bat bertsolaritza irakasteko, eta lehenengo bertso eskolak sortu ziren, bueno, Almeneko bertso eskola izan zen lehenengoa, 50 10 urte egitera doaz, bertso eskolak. Eta Almeneko bertso eskola, bueno, ikastola baten testu inguruan, ez, Almeneko ikastolaren testu inguruan, sortu zan, ja, intuizioz bazeukatelako, belaunaldi batek bazeukalako, idearik ez, baino bazekiten, bide horretatik agian euskal kulturari ekarpen bat egingo ziotela. Eta 1985ean ja Nafarroan ere hasi ziren bertsolaritza lantzen Ontxo Aburuzaren bitartez, eta herrialde guztietan bakoitzak bere modura, asmatu zuen, bertsolaritza eskolan lantzeko modua. Diputazioaren bidez Araban, ikastolen elkarteari eren bidez, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta gero udalak inplikatzen joan dira, bertsozale elkartea ere, proiektu horretan buru belarri sartu zen, sortu zen, egunetik, eta gaur egun, 30.000 ikaslerengana heltzen da, bertsolaritza eskola ordutan, 50 irakasleren bidez, eta, berrehun eta piku, bueno, hori datu hori ez duzue pentsatuko buruz jakingo dudanik, 235 herritan eta 500 ikastetxetan lantzen da bertsolaritza eskola ordutan. Gutxi gora behera esango nuke lehen hezkuntzako 5 eta 6. maila dala, lantzen den, edo etapa, eta, leku gehienetan, ikastolen elkartea eta udalaren laguntzari esker, ikastola publiko, ikastola kontzertatu, kristau eskola, denetarik. Egian, 500 ikastetxe horietan, pixka bat denetarik. Bueno, guk adibidez Araban, 5 eta 6. mailan lantzen dugu, beste lekutan ere antzera, urritik hasi eta maiatzera bitartean, 15ean behin joten gara gelara, eta tutorearekin batera, ahal den heinean edo, borondatea daukan, heinean, porque hor ere kasuistika ezberdina daude, baina orokorrean tutorearen ordutan sartzen gara, eta, gure materialarekin eta gure irakaslearekin, urte osoko, ibilbide bat egiten dugu. Hasi zenean, hori esan bezala, zu ere bertsolari, Amurizaren liburu horretatik, atera zan ni ere bertsolari, bertsio bat egin genuen, eta materialgintza izan da, gure irakasle lantaldean etengabeko kezka bat. Guk sortu dugu, materiala, eta, gaur egun osatua dago, ikasliburu edo, bueno, bai, lan koaderno batzuekin, gero bertso ikasgela atari digitala, baliatzen dugu, eta hor pilo bat, ariketa, doinu kantatu, eta bideo daude, eta gero, bestelako material batzuk ere bai, kartak, eta, material, sorkuntzan 50 irakasleko lantalde hori buru belarri ibili gara azkeneko urtetan, eta baita formazioan ere. Batez ere UESin, Mondragon Unibertsitatearen bidez, formatu gara, eta azken garai honetan berrikuntza pedagogikoko ibilbide bat egin dugu, eta horixe pixka bat, ere, kontatu nahi nizuen. Claro, bertsolaritza eskolan lantzea zergatik da interesgarria ikastetxeentzat? Pues gehienek daukate kezka hori, ahoskotasuna, ez nola landuko dugu, ahoskotasuna, porque gaurko umeak ez dakit zer, eta bueno, helduak zer esanik ez, ahoskotasuna, badirudi bertsolaritzak, ematen duela aukera bat, hori lantzeko, eta egia da. Baina, ez da hori bakarrik, ez? Gauza asko transmititzen dira, bertso doinuak ikasten ditugunean, edo kantatzen dugunean jende aurrean, edo, bertsoak aztertzen ditugunean. Bere garaian, bertsolaritzaren curriculuma ere egin genuen, uste dut eguneratu beharreko gauza bat dela, pasatu dielako, dozena bat urte. Eta, ikusi genuen, lantzeko balio zuela, bertsolaritzak lantzeko balio zuela, musika alorra, kultura alorra, hizkuntza alorra, baina baita ere trebetasun pertsonal eta sozialak. <laughs> Horiek eskolan, guztiz transversala dira, eta euskal kulturaren, espazio bizi baten bidez, badago lantzeko aukera horiek, ez? Eta, interesgarria da. Hizkuntzarena ez dago, ez dago zalantzarik. Argi dago hiztegia lantzen dela, esapideak lantzen direla, malgutasuna lantzen dela, bertsoen bidez. Musikaren alorrean, amamak erakutsi zidan hori eta beste hori guztia, euskal kantutegia, ere barneratzen da. Entzute aktiboa, jende aurrean, modulazioa, doinuaren modulazioa, eta abar, eta abar, eta trebetasun pertsonaletan,. Empatia, jende aurrean egoten jakitea, eta <laughs> beste hainbat gauza, ez? Bale, ondo, baina gu ari ginen bertsoak idazten umekin. <laughs> Eta orduan esan genon, pues igual kontraesan badago guzti honetan. Porque igual bertso bat idazteko ordu bat behar da umeekin koadernoan jartzen garenean. Eta bueno, aitortzen dut neri horrela erakutsi zidatela bertsoak egiten. Eta zuetako gehienak igual egongo pasaba zarete bertsolaritza klasetatik oso probablea dela, ez? Bertsoak idazten zenituzten da, igual aspertu ere, bai? Momentu batzutan. Bale. Hori onartzetik <laughs> abiatu ginen momentu baten da digo, bueno, guk bat-batekotasuna gore, bueno, pues, miresten dugu edo saltzen dugu, baina gero idatziz ari gara, ez? Bueno, zerbait oker ari da, eta bueno, ba, Mikel Artola gure lankideak, botoia sakatu zuen, eta hankaz gora jarri zuen pixka bat, lantaldea, eta esan nuen, bueno, a ber, goazen aztertzera zer egiten ari garen, nola egiten ari garen, eta zein den emaitza, ez? Eta buelta eman diogu. Orduan, lehenengo egunetik, bat batean jartzen ditugu umeak, eta iristen da azken eguna, eta esaten dugu, bueno, erakutsiko dizuegu bertso bat nola idazten den. <laughs> Ba, bai, bukatzeko gutxienez jakinda hori, ez? Eta, bueno, pues hori izan da pixka bat azkeneko urtetako berrikuntza, eta uste dut, ba, euskal kulturaren transmisioari aportazio, ba, polita izan daitekeela eskolaz eskola. Nola egiten dugu? Ba, bueno, pues andamiajearen teoriatik, pues, gero eta andamio, hasieran andamio asko jartzen ditugu, pues ematen dizkiegu kopla egiteko, ba, puntu erdiak, edo karta batean, esate baterako, edo, bueno, errima ez diegu eskatzen, edo, bueno, eta joten gara andamioak kentzen, harik eta beraiek bakarrik <laughs> egitera iritsi arte, bai? Helduleku gero eta gutxiagorekin egitera iritsi arte. Eta guk ere hasiera batean, ba, bueno, que eske, claro, ba, genituen gure egiteko moduak eta gure maniak eta gure gauzak, eta planteatu zanean buelta ematea, ba, bueno, pues irakasleok beldurra sentitzen dugu, ez duzu ere, <laughs> txoratuta zaudete, nola egingo dugu hori, ez dira kapaz izango, pentsa, nik ematen dut klase, Landazuri ikastolan, eskola segregatu bat, edo Lantziegon, edo Kanpezu, <laughs> eta, claro, esaten duzu, jarriko ditugu bat batean ume horiek, benetan, osea, pues bai, egiten dute, dituzte bakoitzak bere rekurtsoak eta beraien mugak, baina egiten dute, eta zein da emaitza? Ba oso klase dinamikoak dira, oso klase intensoak dira, oso divertigarriak dira. Pilo bat kopla egiten dituzte, osea, lehen idatziz, ba, igual, bat egiten zuten, eta orain, etengabeko, jarioan daude, eta bai ikusten da, progresio bat daukatela hasieratik, bueno, pues, neurri hasieran, ba ez dute neurria betetzen, edo ez dute errima bukaeran jartzen, eta poliki poliki, pues, badoaz, 15 orduko klase, ikasturte batean, 15ean behin ordu bete ematen dugun, bide horretan, pues poliki poliki badoaz, gutxi gora behera, lekurik, gehienetan, maiatzean bi oinak emanda, <laughs> bi oin emanda, kopla bat osatzeko gai izan daitezke, batzuk banaka, beste batzuk binaka. Eta, bueno, pues hori da pixka bat guri, barnean, gertatu zaigun iraultza txikia, eta orain, ba, bueno, pues, montatuta genituen gainerako ekintza osagarriak ere horretara egokitzen ari gara, esan nahi dut, pues, bueno, bai, geletako ikastetxeetako ikasturte amaierako jaialdiak, ba, lehen buruz ikasita eramaten ziren bertsoak, super urduri jartzen ziren umeak, eta oraindik egiten dugu. Baino, inprobisazioa ere, zergatik ez, hor. Eta, bueno, pues, probatzen ari gara, eta, bueno, pues, horiek oso ondo, haiek oso ondo pasatzen dute, ez dakit entzuleek, <laughs> hainbeste. Baina, bueno, egia esan, ba, hori esanguratsua izan dela esango nuke. Eta ez dakit zenbat denbora daramadan. Ondo? Pues ya está. Bueno, ez dakit Maiten gure da, baina eren ahal dut, ez da? Bueno, ba, egun on danori. Jo, apur bat urduri nau, baina, bueno, a ber, lasaitzen nazen apurtxo bat. Bueno, ni Erika Uranga Bazterra naz, Loraldia eskolako hezitzaile eta arduradun pedagogikoe. Eta, bueno, saiatuko naz, apurtxo, bueno, laburtxo zuek egin duzuen moduen, igual ez hain ondo, baina oso ondo azaldu oso, irutiate oso zehatz eta oso garbi, ze gero zuek esango zue, baina, bueno. Ba, bueno, ni be bai saiatuko naz pixka bat azalpena, holan laburtxo eta argia, ideia behintzat garrantzitsuenak edo aipatzen, bale? Bueno, orduen Loraldia eskola, Bueno, orain 7-8 bat urte ikasturte sortu zan egitasmo bat izan zan, Loraldiaren barruan, Loraldiako lan lerro baten moduen. Loraldiaren asmoa edo helburua beti izan da, ez, ba, kultura erdigunean, euskal kultura erdigunean ipintie, eta Loraldia eskolakoa izango zan berdin-berdina, gure kultura erdigunean ipintie, eta eskolara eramatie etorkizuneko kontsumitzaileek edo etorkizunean kultura ikusiko daben horiek sortzeko eta sortzaileak be bai, gure etorkizuneko sortzaileak sortzeko asmoakin. Orduen, bueno, holan labur-labur esan da, holan, titular moduen edo, ba, Loraldia eskola euskal kultura eskolara izango litzake, holan, titulartxo bat. Eta, bueno, bere helburu nagusie transmisioa da, bai? Zelan pentsatzen dugu transmisio hori eraginkorra dala? Ba, bueno, euskaraz egiten dugu noski, eta euskaratik, hau da, ze batzutan bai ikusten dugu, eskola barruan gertatzen dala euskal kultura egiten dala, baina ez direla beti igual, ez dala beti euskaratik egiten, hau da, erabiltzen dien baliabidea gero ez direla beti euskarazkoak, edo beste globalizazioaren eta beste erdal hizkuntzak erabiltzen direla, gure kulturaren transmisio hori egiteko, orduen gu behintzat sentitzen dugu eta pentsatzen dugu, bueno, ba, hori, euskaraz eta euskaratik egin behar dala. Saiatzen gara, erreferenteak, ba, hirurok aipatu duzuen moduen, ez? Erreferenteak, eskaintzie, erreferente gaurkotuak, eta ez beti gaurkotuak, aspaldiko erreferentiek be bai, bai? Eurengandik hurbil hau edo hurbil sentiarazteko. Saiatzen gara gure transmisio hori beti begirada inklusibo batetik eitie, feminista batetik eitie eta modu jasangarri baten, beti ez dugu lortzen, baina saiatzen gara behintzat, saiakera horretatik abiatzen gara. Bueno, beti hori aipatu duzu zuk eta uste dut oso garrantzitsua dela eta giltz bat gaur aipatuko dan giltz bat dala, gure dinamikak oso mugimenduzkoak dire. Ez dugu normalean, hau da, badauz saioak non jesarrita egongo garen eta be bai hori patxada hori eta hori be bai landu egiten dugu, baina mugimenduzko dinamikak egiten dugu eta saiatzen gara sormena pizten. Orduan, pentsatzen dugu horrek direla apurtxo bat transmisioaren, tipak edo, ezta? Garrantzizko kontuak. 7 proiektu eskaintzen doguz, 7 proiektu horiek haur hezkuntzatik batxilerrera bitarteko, mailetan, txertatu ahal die. Dan eta saiatzen gara, ba, kurrikulunean agertzen diren ziklo bakotxean eta maila bakotxean dauzen kurrikulun horietako edukiek eta konpetentziak eta sartzen, beste modu baten beti be, praktikan jarriz, baina txertatuz. Gureko geunke, eta beti ez dugu lortzen, baina proiektuak zeharlerro izetie, hau da, oso importantea iruditzen jaku eskola batek gure proiektuan sinisten dauenan eta esaten dauenan, bueno, ba, parte hartuko dugu proiektu horretan, benetan estrategikoa izetie eta ez, ze gu azkenan ordu bat goiez, astean ordu bat hori egitera. Eta orduen pixkat geratzen da, bueno, emoten dozu saio bat, baina geratzen da oso hurrengo astera arte barriro ez zara agertzen, eta hor oso disperso moduen geratzen da. Orduen, pentsatzen dugu garrantzitsua dela hasieratik eskola horrek konpromisoa hartzen dauenien, hartzea bai konpromisoa beste irakasgai batzutan be bai zehar lerrotasun hori emotie. Eta bagabiz, proiektu baten, ez dakit, pastoral bat, Zuberoako pastoral bat prestatzen, eta horretan kontatuko dan gaia gertakizun historikoa bada, ba, historiako klasien, inguruneko klasien hori jorratu ahal izetie eta zentzu bat emotie proiektueri. Edo matematikan, atretxorako, eszenografia sortzie eta horretarako matematikan behar diren neurriak eta kontrolatzea, hau da, danean eukitea zentzu bat, zehar lerro bat, izetie. Normalean, dekoguz 7 proiektu horiek iraupena desberdine da, laburrena, hilabete terdikue da, eta luziena, ba, ikasturte osue, irailetik eta ekainera arte. Beti be, ba, mailaren eta jorratzen dan lanaren arabera, ba, ikusten dugu apur bat ze proiektu mota, egingo dugun. Bueno, hori, arte adierazpideekin. Kultura esaten dugunean beti kultur arte adierazpidekin harreman zuzenak eukiten dabez, bai arte plastikoekin, bai literaturagaz, bai kantagintzagaz, musikagaz, antzerkiarekin, dantzagaz. Eta gero, be bai saiatzen gara beti proiektu horietan guk transmisio bat emote dotzagu, baina transmisio hori bueltan doia gero, eskolara, eskola komunitatera, edo bueltan doie herrira, edo bueltan doie, hau da, transmisioa bidirekzionala da. Guk saio horren bitartez edo proiektu horren bitartez zerbait transmititzen dugu, baina gero eurek, ikasleak, sortu daben proiektu horren ondorio izan dan sormen horrekin transmisio hori bueltatu egiten da. Eurek be bai transmisio eragile bihurtzen die. 7 proiektuak holan labur labur esanda, bueno, lehenengokue igual, haur hezkuntzatik hasite, txipia izango zan, haur hezkuntzako umei zuzendue, HH bost, LH bat bi, hau da L H ko lehenengo zikloari begire, hortxe 4 artista plastiko, ezagutuko dabez, 4 artista plastiko horien, adierazpide artistikoa zein dan, hau da, ezagutuko dabez 4 izen eta 4 adierazpide artistiko. Eta, saio bakoitzean, eurek esperimentatuko dabe adierazpide artistiko horrekin. Bai? Normalean, kasu honetan, gabiz lantzen ilustrazioa, margolana, eskultura eta argazkigintza. Eurek, jasotzen dabe izen bat, ezagutzen dabe, pixkat nor dan, gero eurek esperimentatzen dabe saio horrekin, adierazpide horrekin, eta gero bukaeran egin dabezen, sortu dabezen artelan guztiekin erakusketa bat egiten dugu. Eta normalan saiatzen gara eskolatik kanpora izatea be bai erakusketa, herriko espazio baten, edo, erakusketa espazio baten, edo kulturretxe baten, esan dugun horregaitik, bai? Transmisioa ez daiten geratu bakarrik eurentzako, baizik eta urten daiten. Eta eurek be bai egin dezaten transmisio hori, euren, familiei edo euren herrieri. Bigarren, proiektu Lore Kolore izango zan, Lore Kolore LH, lehenengo eta bigarren zikloetan, egiten dan proiektu bat da. Printzipioz pentsatua dau, kultura aniztasun handiko edo migrante kopuru handiko eskoletara begira, apur bat gure kultura eta zuk esan duzuna lehen, Maite, hizkuntza asko, dekoguz inguruan, eta apur bat importante iruditzen jaku, ez batzuk gaientzie besteen ganien, baina bueno, euskerak, euskararen herrian egonda, bere pisue, eukin desan, ezta? Eta orduen hor saiatzen garena da gure kulturaren, bueno, gure kulturaren, holan, piezatxo txikitxo batzuk emotie, jolas moduan beti, kantuekin, dantzekin, holako oso modu jolasgarrian, eta aldi berean eurek, beste kultura batzutako ikasleak dauzen eurek be bai eurena transmititzie. Eta esatea, jo, ba, beitu, ni, Pakistanekoa naz, eta beitu zuk egin duzun kanta, jo, ba, Pakistanen be kanta hau dau, eta orduen hor sortzen da horrelako ezagupen bat, lehenengo eta behin, ze normalien, euren artien askotan badakite ez dakit ze herrialdekoa diela, baina ez dabe ezagutzen ezer herrialde horretaz. Orduen da apurtxo bet, bueno, ba, euskal kulturari bere lekua eman, beste kulturak be bai, aipatuz eta hor, ba, elkartruke bat, egon daiten. Hor saiatzen gara familiak be bai txertatzen, familiekin be bai saioak egiten dugu paraleloki, eta egiten dugu ikaslekin egiten dugu saio berdinak. Kantuan egin behar badugu, ba, datozen familiekin be bai kantuan egiten dugu. Dantza egiten badugu, saio berdin-berdina familiekin be egiten dugu. Eta hor sortzen dan hartu emon eta elkartruke horretatik, bueno, ba, ikusten dugu, azkeneko galdera edo azkeneko, egoera izaten da, bueno, da zer, guretzako zer da gure kultura, zer da euskaraz egiten dan kultura, ez? Eta hor jaso dugun pertzepzioetatik eta elkartrukeetatik, ba, urtetzen dire ideia batzuk, eta ideia horietatik, ba, muralista bateri emototzegu ze ideiak, bera diseinu bat egiten dau, mural batena, eta gero ikasleak beraiek eta familiak beraiek be bai, jo, ba, ez, ba, hau aldatu, bueno, hor hartu, sortzailearekin berarekin hartu emon zuzena dau, klasera etortzen da ganera, eta, bukaera moduan edo, ba, eskolatik kanpo normalean saiatzen gara, herrian bertan mural bat margostu egiten da danon artien. Bai? Berriro, herriari bueltatuz transmisioa, eurek be bai izen daitezen, parte. Beste proiektu bat airean da, LH, Bueno, bigarren zikloko ikasleekin egiten duguna. Ez, LH, bigarren zikloekin egiten duguna. Bueno, hemen apurtxo bet egiten duguna da 80. hamarkadatik aurrera gaur egunera arteko musikagintzaren holako errepaso bat. Musika entzunez, eta apurtxo bat atretxoari garrantzi handia emanez, holako irratsaio formatu bat sortzen dugu, holako mahai borobil bat, irrati baten egongo bagina moduan, jartze dotsegu zeuren aurikularrak, mikruek, eta jartzen dugu musika, sartzen gara, egun on, gaur, Loraldia irratian, gaur, 80. hamarkadako musikaren inguruan, hitz egingo dugu, zer iruditzen jatzu, eta entzuten dugu kantu bat, eta bueno, hola, na, pixkat, formato horretan, ba, egiten dugu holako, goaz kontatzen 80. hamarkadatik gaur arte, ba, musika apurtxo bat, ba, musika taldea, zelan joan dien aldatzen, bakoitzak, garai bakotxean, ba, zer zan, gehien, ez dakit, gehiena errepikatzen ziren leloak, edo musikak zertaz joaten ziren, ze genero, nagusitzen ziren, ba, 80. hamarkada punka, baina bazegoen salbuespena hor Itoitz, bueno, ba, hor, ez, badauze, ba, holako kontuak, ez? Eta, hor gero egiten dabena da bukaerako saioetan, saiatzen gara top zerrenda bat sortzen, eureri hamarkada bakotxetik kantu bat aukeratu behar dabe, flipatuko zenuten zein aukeratzen daben. 80. hamarkadan, Itoiz. Osea, niri gustatzen jate pila bat Itoiz, baina justo 80. hamarkadan entzuten dozuz talde pila dana punkak, eta eurek aukeratzen dabe, lasaiena, da, kuriosoa da. Eta hori, egiten dabe top zerrenda bat, hamarkada bakotxetik aukeratzen dabe kantu bat, eta gero, kantu horietatik bozkatzen dabe bat. Eta orduan urtetzen da kantu bat, gustokoena edo. Eta horrekin egiten dabe, holako podcast bat prestatzen dabe, eta kontzertu bat. Eurek sartzen dabe, aurten Untza irten da garaile, eta egin dabe, ba, eurek sartu dire, Untzako, kide moduan, eta egin dabe kontzertua, eta bitartean podcasta, eta, bueno, egia esan oso arrakastatsua izan da, hau oso dinamikoa da, eta gustatzen jak, bai. Gero beste bat izango litzake zazpi kantu, honek eta lore jokoak, honek bi proiektu hauek luzeak dire, ikasturte guztikoak, eta, bueno, baten zazpi kantun, hemen dekogu ganera sortzailea, Fernando de Lera, Lauron, bere izen zan idea sortu zuena, eta garatu zuena, eta bueno, azkenean da, ba, bueno, kantagintzaren, errepaso bat egitea 16. mendetik, ba, gaur egunera arteko kantagintzaren errepaso bat egitea, zazpi kantu aukeratzea, eta zazpi kantu horiek harilkatuz ikuskizun bat, sortzea. Bai? LH bosgarren mailatik ja DBH arteko, ikasturtetan egiten da, eta gero hori be bai, ba, normalean, ba, oholtzaratze bat egingo dau, kulturretxe baten. Lore jokoak Zuberoako pastoral bat gaurkotu bat egitea da, asmoa, lehen, LH bosgarren mailan egiten gendun, baina orain LH seira pasatu dugu, ikusi dugu hor euskara mailaren, erabilera nahiko jaitsi da, eremu euskaldunetan be bai, eta jakintza, hau da, euskeraz espresatzeko gaitasuna murriztu da. Eta bertsoak ikasteko zailtasuna be bai ikusi dugu batzutan areagotu dala, LH bosten, nau esaten. Orduen, atzeratu egin dugu eta ja bostean ez dugu egiten, leku batzutan Igorre da salbuespen, adibidez, Arratialdea eta, baina, bestela LH seitik aurrera egiten dugu. Ze kostatzen jake asko bertso doinuak, bertso asko ikastea, hitz asko dauz, gidoia be pixkate, bueno, izaten da, holan, ez, sendue moduen, eta gero be bai, bueno, oso, ez da izan esan, baina oso, mugatua moduen da, oso kuadrikulatua da pastorala, ez? Oso errepikatzen die gauzak eta horretan erreza da, baina, bueno, astun samarra suertatu ahal da. Eta orduen pixkat atzeratu dugu, bai? Lore jokoak, eta horrek bai oholtzoratzea dekoz, kamara sartu DBH eta batxilerren egiteko proiektu bat da, ikus-entzunezkoei begira, euskal kulturaren inguruko ikus-entzunezkoak, euskal, ikus-entzunezkoen inguruan ibiltzen gara, eta gero eurek, euskal kulturako gai bat aukeratu behar dabe, eta ikus-entzunezko bat sortu. Eta hori ere aurkeztu, oholtza baten, bai? Hor badekogu proposamen berri bat aurten urten dana, ez dakigula eskaeraren bat egongo dan, baina da loreak tailerretan. Pixkat, D B H-ko, ez dakit nor komentatu dauen, zu, Garazi uste dut, bueno, ba, D B H beti da zailagoa, Batzuk igual ez, Kirikinokoa lehen esan uste oso ondo, DBH-en, ez da daner, baina, bueno, ba, danetarik dau. Baina, bueno, a ber, egie da polita dala, osea, beti dala ikaskuntza bat, ez, DBH-en lan egitea, baina, bueno, ba, beti dau hor nerabezaroaren ezaugarri propioak, berez bere zaildu egiten dabena, ez? Hor lan egitea, eta gero guk ikusten dugu azken aldien digitalizazioak sortu dauzen arazoak, gelan, ba, pazientziaz egoteko, egon ezin handia ikusten dugu be bai ordenagailuarekin ordu asko dauzela, eta orduen pentsatzen dugu gure planteamendua justo, ba, beste alderantz joan behar dela. Bost kanpora gelatik, goazen, kanpora, goazen harreman zuzenak eukitera herriko sortzaileekin, euren tailerretan, beste harreman batzuk suertatu, ia horretan zelan ibiltzen dien, ikasleak. Eta esango neuke, DBH-en jarri dut, baina esango neuke aurreratu beharko dala LH-era be bai. Bale? Hemen oso importantea ikusten duguna da, irakasleen, rolak, arduradunen rolak, ez bakarrik irakasleena, gure rola zein dan, irakasleena zein dan, familiena zein dan, pentsatzen dugu oso importantea dala eskola komunitate dana, inplikatzea. Ze ikusi dugu ganera, eta uste dut, irakasleak inplikatzen diren momentuan, proiektu hori, eraginkorra da. Irakaslea eskina baten dauen momentuan, inongo momentuan ez dauenan egiten jarraipen bat, ez dauenan egiten komentario bat eurekin, proiektu hori normalan ez dau funtzionatzen. Orduan, guretzako hori pixka oso garrantzitsua da, horre inplikazio bat egotea zentzu guztietan. Pentsatzen dugu inpaktu eta onurak, bueno, pentsatzen dugu, Loraldia eskolak eskaintzen dauena azkenean bizipenezko, proiektuak direla, gorputzetik pasetan direnak, ez bakarrik jaso, baizik eta pasau egiten dire, mugimenduagaz sentitzen doguz, gorputzean sentitzen doguz, ahotzagaz sentitzen doguz, eta ganera eurek ere proposatu ahal dabe. Osea, ez da bakarrik jaso, baizik eta eurek ere parte dire eta osatzen doaz. Bai? Eta pentsatzen dugu horrek egiten dauela eraginkorra. Eta beste alde batetik pentsatzen dugu suertatzen dala edo sortzen dugula espazio bat non urten aldiren euren, urten aldien euren egunerokotasun marko horretatik, jesarrite egotetik, loraldia altzetan dire, bagoaz beste espazio batera. Hori ja bada, estresa kentzeko punto bat. Bagoaz beste espazio batera, beste espazio horretan mugidu al gara. Ez gauz geldi, eta egona ezin pixka dekona be bai, bueno, emon aldoz buelta batzuk. Egiten dugu dinamika oso aktiboak, zuk esan duzuna, be bai, ez da, Oihana, divertigarriak. Eta batzuk ez, batzuk egia da ikasle batzuk oso deseroso sentitu ahal direla, gure saioetan, zea, esposak eta handiko saioak dire be bai. Baina orokorrean ondo pasatzen dabe, lortzen doguz, akademikoki dekiesen rol horietatik urtetzea. Akademikoki ez dakizelakoa izen al naz, eta sormenean ez dakizelakoa izen al naz. Eta rolez aldatzea ja, pixka bat komunikatzeko beste bide batzuk eskaintzea. Ez bakarrik idatziz, edo berba eginez, hitz eginez klasearen aurrean danok holan pixka bat, beste forma baten jesarrite, papel baten, marrazki bat eginez, improvisazio bat eginez, mozorrotuz eta mimika eginez, bueno, beste, eta pentsatzen dugu horrek berak, ba, eure ja ongizate bat berez berez, nahiz eta gero transmisioa igual ez dan bermatzen, proiektua ez da ondo urtetan, edozein faktore dala medio, baina pentsatzen dugu berez berez, aukera bat emoten dauela beste ongizate bat, eukiteko. Bueno, ba, hor, datuek, ez? Ba, 8 ikasturte, 28 ikastetxe, ikasle pila bat, egitasmo, eta bueno, ba, erakusketak eta oholtzaratzeak, be bai. Eta bueno, ondorioa, ba, esango geunke, nik uste dut giltza esan duguna, eta uste dut danok, pasatu duguna, dala azkenean bizipenezkoa da, bada, oinatz bat ixten badau, zu ez bazara bakarrik jasotzailea, bidirekzionala bada, eta benetan pasatu bada, eta gero horrek ganera badeko trascendentzia bat zure familian, badeko trascendentzia bat eskola osoan, taldean, kolektiboki be bai, ba, arrasto bat ixten dau, oinatz bat ixten dau. Eta pentsatzen dugu, izango bada, zeo zer eraginkorra, ba, oinatz, itxi behar dauela, ziur, hori pentsatzen dugu behintzat. Listo? Bueno, horixe. Ez que haukin dut atzetik hor. Horixe. Hasiko. Artista, hori da. Kaixo, bai. Bueno, lehen zatia egin dugu, lau proiektu hauek ezagutu ditugu, eta orain mahai ingurutxo bati hasiera emango diogu, bai? Gustatuko litzaidake hiru arlo handi lantzea, ea denbora ematen digun. Batetik, guztiok aipatu duzuen esperientzia, ez? Beti izaten da ikasteko modurik onena esperientziaren bitartez izaten dana, eta justo gaur ikusi ditugun lau eredu hauek horretan oinarritzen dira, ez? Ikasleek ikasi egiten dute, transmisio hori egiten da, baina transmisioa egiten da bizi egiten dutelako. Esperientzia batetik abiatzen direlako, eta beraiek gai direlako ere gero, emaitzaren bidez edo egiten duten ariketaren bidez, transmititzeko beraiek ere, ez? Orduan, horri buruz hitz egin nahiko nuke. Bigarrena, erreferenteak ere, aipatu dituzue erreferenteen beharra, euskal erreferenteen beharra, horren egoeraz eta zein baliabide ditugun, eta abar, komentatuko dugu orain. Eta hirugarrena, komunitatearen indarra, ez? Laurok aipatu duzue ere bai, irakasleen laguntza behar beharrezkoa dela, beraien inplikazioa, bestela ez dago proiektuak egiterik, baina baita ere, familiei buruz hitz egin behar dugu azkenean, eta zergatik ez gizarteari buruz, ez? Euskal kulturaren transmisioa egin nahi badugu, zelan bideratu behar da gizartean ere, belaunaldi ezberdinetan transmisio hori bideratu ahal izatea, ez? Orduan, gustatuko litzaidake lehenengoarekin hastea, esperientziarena, denok aipatu duzuen, esperientziaren beharra, eta nola ikusten duzue hori, nola bizi izan duzue zuek esperientzia horiek, leku batetik bestera gainera aldaketa asko daude, haurren hizkuntzaren ezagutzatik hasita eta gizartea bera, ez, edo komunitatea berak dituen egoera eta ezaugarrietara begira, ez? Orduan, ze nolako esperientziak izaten duzue horren inguruan? Bai, idazleak ikastetxetan ikusten da oso nabarmen, liburuaren irakurketa normalean egiten dugu bakarka. Batez ere DBH-en, batxilergoan. Eta irakurketa esperientzia hori izateko ona, ze askotan bilatzen dugu eta hemen ere ez dakite arazoa dugun horrekin ona bilatzea, divertigarria bilatzea, batzutan beharbada aspergarria ere bilatu behar dugulako edo, baina on hori izateko, beharbada ez zaizu gustatu irakurri duzuna. Akaso ez, nik irakurtzen ditut hainbeste liburu eta asko esaten dut, pff, ez da nirea ez, baino jartzen duzunean komunean, beste pertsonagaz zuk, jasotako hori, ara, ez zait gustatu, ez dakit protagonista ez da sinesgarria, edo jo, eske betiko leloa, beti gauza beran, fokua ipintzen edo eta besteak esaten dizu, bai, baina hori hain zuzen iruditu zait, ez dakit zero, neri beitu protagonista honek, bo, liluratu nau, edo ja dagoenean irakasle bat, eta hau hasieran, ze saioaren aurretik irakasleak egiten du prestakuntza, dagoenean, gidaria izango dana eta esaten duena, fijatu zarete irakurketaren gako hauetan edo goazen beste honen inguruan hitz egitera, solasa sortzen denean, esperientzia ja elkarrekin dugu irakurketaren, bakarka den irakurketaren esperientzia hori taldera eraman dugu, eta Esaten duzu, ara, gustatu zait liburua eta pentsatu dut ezetz, ez? <laughs> Osea, segun eta batzutan gertatu ahal dalako holakoak be bai, ez? Ezagutzen duzulako, jartzen diozulako beste testu inguru bat, ikusten duzulako zelan ulertu duen besteak, zelan zure ahotsa entzun duzulako be bai, momentu hori zu bakarrik zeunden zure testuagaz eta esan duzu beitu, ba, hau pentsatu dut eta pentsamendu kritikoa bat dut. Kapaza naiz hau esateko, kapaza naiz esateko, ez zait gustatzen, eta ez zait gustatzen, eta hemen ere berriro arazoa aspertu naizelako. Behar bada aspertzea guai dago, beste modu batean, ez? Jo, hain da guztia arin, eta bilatzen badugu arintasun horretan, egotea konpetitzen edo liburu baten bidez, ba akaso ez da hori gure lehia, ez? Orduan, eskoletan jasotzen dugun esperientzia idazle bezala zikloka oso diferentea da, askotan ba hori, haur hezkuntzan eta ba ipuin kontalaria dalako juten dana, orduan historia ezagutzeko beste modu bat da hori, ez? Baina asko du esperientzia horrek, aurreko lanaz, irakaslearen lanaz, eta zintzotasunaz. Ze ni joan naiz saio batzutara nere komiki batekin ez dakit zer, ikusi ditut aurpegiak eta dakit, ez zaie gustatu. Ez da, osea, ez dute irakurri edo irakurri badute izan da. Pff, eta batzutan zintzotasun hori esatea, jo, ba, eske zuek komikian agertzen diren gizonak, pff, direz mierda bat, bakarrik dauz guais emakumeak, eta nik, ai, barkatu, egia da, ez naiz konturatu, ez dakit zer, osea, ez dakit, gauza horiek askotan, ez, zintzotasun hori beharrezkoa da. Eta, bueno, uste dut idazlearen esperientzia saioetan, berea asko duela prestakuntza lan horretatik, zintzotasun horretatik, eta irakaslearekin, elkarrizketa izateagatik, ez, lehenago. Osea, azkenean bisita da eginda edo azkeneko puntua, baina beste guztia da, ba hori, egingo duena esperientzia hori izatea <laughs> ona edo txarra edo <laughs> holaxe. Bai, esperientziarena, ez? Gero sartuko gara bestetan. Bueno, bertsotan egiten jartzen ditugunean haurrak gertatzen da, bestelako ikasgaietan, inkomodoak direnak, <laughs> esango, berritsuak direlako, bihurriak direlako, malizia handia daukatelako, TDAH dutelako, <laughs> dena delakoa. Gertatzen da, batzutan pik aurkitzen dutela leku bat non bere gaitasunak, baduen leku bat, ez, o espazio bat. Orduan, bai, gertatu izan zaigu, ba, igual irakasleak esatea, bueno, kontuz honekin, honekin eta honekin, eta justo horiek izatea, azkarren <laughs> erantzuten dutenak edo azkarren botatzen dutenak bertsoak, ez? Gertatzen da ere askotan beste kultura batzutatik etorritako haurrak ditugula, hizkuntza asko dakizkitenak, tartean euskera erdipurdi, bada ere, ezta? Adibidez, ba, esango nuke, Afrika iparraldetik etorritako, haurrek ahozkotasun bastante daukatela, nahiko oralak direla o bat-batekoak, ez? Orduan, ba, bueno, hor sartzen da, ba, hizkuntzen arteko, ez, baso komunikanteak edo, bueno, ez, ba, isuria alde batetik bestera joten dala, ez? Ba, bueno, pues nik uste dut, harritu egin nautela askotan umeek, justo, azalik ilunena daukatenek altxatzen dutela eskua lehenago. Hori ere, ba, hori nahiko kuriosoa da. Eta zelako esperientzia izan behar duen beraientzat, bueno, beste lurralde batean, beste hizkuntza bat dagoen lekuan, beste kultura bat dagoen tokian, eta nun autoestima aldetik pentsatzen duten behar bada, ba, beraiek ez direla gai izango, bertsolaritza izan behar duelako, pues oso euskaldunen zerbait, pues ikusten dute kapaz direla, eta gainera beste batzuk baino azkarrago. Orduan hankaz gora jartzen dira hainbat aurreiritzi, eta zuk ere irakasle bezala eduki ditzakezunak, ez? Gero ere oso kultura batzuk, bueno, ekonomia aldetik dauden, desoreketan ere, orain arte nabaritu da ere bat-batekotasunaren desberdintasuna. Nik esango nuke, bueno, nik ikusi dut, pues maila ekonomiko nahiko altua daukaten umeek, badituztela eskolaz kanpoko ekintza pilo bat, liburu pilo bat irakurtzen dituztela, ikusi dut, badaukatela kultura maila, baina gero jartzen dituzu inprobisatzen, sokorro. Ez? Hori ere <laughs> gertatzen da. Orduan oso esperientzia intensoa da inprobisatzearena gelan, oso parte hartzailea da eta ez daude ohituta ahotsa izaten, protagonismoa izaten, oso momentu laburretan da, osea, eske ezin duzu imaginatu ze azkar doan. Bakoitzari ematen dizkiozu bi rima eta pin pam, pin pam, pin pam, 10 minututan 50 kopla joan daitezke, ez? Orduan, ba hori, ez daude ohituta hainbeste parte hartzen da protagonismoa izaten eta kulturan bapatean, nik esango nuke batzuk, parte sentitzen direla. Eta gero bertsolariaren esperientzia barrutik bizi dute. Ze azkenean mikrora eraman da bada ere, bertsoa pentsatu, jende aurrera bota eta jendearen erreakzioa jasotzearen momentu intenso hori eskolan bizitzen dute. Orduan bertsolariak entzutera iristen direnean oso posizio ezberdinetik abiatuko direla uste dugu. Eta bueno, pues hori, uste dut ikasten dutela esperientzia hortan adinkideengandik, osea, ez dago artista eta beraiek, da oso horizontala zentzu hortan. Eta fluxua joan etorrikoa da, ez, esango nuke. Orduan, bueno, oso polita da, horren parte izatea, bai? Bai, nik pentsatzen dut, zuk esan duzuzun hainbat kontu, errepikatuko neuzela. Alde batetik, adibidez, irakasleak zelan harritzen dien, eta emoten dago irakasleak ez duzuela, osea, ez duzuela ixten, ikasleei parte hartzen, eta badakit baietz, eh? Ez nau zuen kontra, eske bai, batzutan emoten dau, badakit, baina egia da, gu kanpotik goazen, eragile bat, normalean ordu bat dekogune, karo, ba, lortu ahal dozula, zuk egunerokotasunan, eta ez dakit zenbat ordu emanez lortu ezin dozune, dala pixkat sorpresa hori. Ez da besterik, eh? Osea, uste dut, eta uste dut sorpresa, emoteko aukera dekozunien, dekozu prestatzeko atretxo bat, gaur etorriko dire ez dakite zer aurkituko dien, ja sorpresa horrek, ja deko beste esperientzia bat, sortzen dau. Ez da, zirrara batxo bat moduen, a ber, gaur zer pasetan dan edo zer etorriko dan, ez? Eta hori bera ja pixka bat aldatzen dau, eta egiten dau esperientzia bat izetie, zu irakasleok egiten duzuen egunerokotasun horretatik urtetzen. Zuk esan duzuna, irakasleak eurek harritzen die pila bat gure esperientzietan, esaten dabenien. Eta hau? Benetan? Benetan dauela egiten hau, hor, pertsona hori? Osea, claro, guztiz, beste espazio baten, sartzen dire beste dimentsio baten moduen, eta rolak asko aldatzen dire, eta ni pentsatzen dut hori eurentzako berez berez ja, ba, ikasle bat, igual ez dana ausartzen gelan, eskua heltzetan, edo tentsioa dekonean irakasleak zeo zer galdetze hotzenean, dauela hor beti pentsetan ez galdetzeko, ez galdetzeko, ba, gero, claro, gero igual bajatzen da eszenatokira, ba, ipinte hotzie mikro bat, edo ipinten da peluka bat, eta beste bat bihurtzen da. Eta orduan eurei hori dan hori emotea, berdintasun hori, ba, ez? Zure barruko hori atara ahal izeteko, ba, ja, esperientzia eraginkorra egiten dau, esperientzia bera. Da, lehen esan dutena, niretzako da hori bizipenezko kontu bat. Ez bakarrik gure saioa jasotzen da bezenan, baizik eta gero gure kasuen adibidez oholtzaratzeak, ematen direla bukaeran, situazio horretan, egotea, kultur etxe batera sartzie, hango jendearen, aginduek entzutie, danok batera, zu hor, zu besteok koordinatu, jarri behar gara, urten behar gara, jantzi badakite gero ganera hori familiei aurkeztuko jakela edo herriari, bueno, hori da pasetie leku guztietatik, ez bakarrik burura, edo ez bakarrik agora, da burua, goa, besoa, gorputza, dana. Ba, hor, nik pentsatzen dut hori dala klabia. Eta horregaitik igual ez da hain eraginkorra irakaskuntza egune arautuan egunerokotasunean egiten dana, ez dauelako igual sorpresarik, bizigarririk, zeo zer desberdinik, ezin direlako mobidu, ez direlako patroiak aldatzen, bueno, pentsetan dut, eh? Halan da be, gure esperientziak be beti ez dire. Eraginkorrak, eh? <laughs> Askotan ez dabe funtzionetan, badauzelako taldeak, ba, igual ez dauzelako sormenerako prestatuak edo ez jakielako sormena gustatzen, eta hori be errealidade bada, eta horrekin be bai bizi behar gara. Apatikoak adibidez. Bai. Bai, gogo barik, edo bueno, edo beste anbizio batzuk dekiesenak be bai, bueno, ez dakit, baina bueno, bai. Bai. Ba, gure kasuan, igual, desberdintasun nagusiena, ohartzen ari naiz, zuek ikastetxetara presentzialki joan egiten zaretela, ez? Eta gurera borondatez etorri egiten direla, bueno, zuen kasuan ere borondatez bestela dindarrean ez zarete sartuko, baina hona, ikastetxeak, ez da izan, esan, ez, aukeratu egin behar du hona etortzea, izan behar du, eta gero fisikoki bertaratu egin behar du. Horrekin gertatzen zaiguna, normalean hona etortzen den, ikastetxe, ikasleen perfila, askotan metroko sareak oso baldintzatua da, bere alde on eta txar, ze Bilboko metroko sare guztia etorriko balitz, beste urte bete beharko genuke urte bete baten barruan jende guztia gestionatzeko. Eta gero, hona etortzen diren ikastetxeekin aurrelanketaren kontua, eta gero aipatuko zu Amaia behar bada, eta zuek ere asko aipatu zuen, bai, irakasleen inplikazioak eta nola eragiten duen gero, gertatzen den horren arrakastan, gure kasuan ere aurrelanketarako gonbita egiten da, kasu askotan, lantzen dute aurrez, beste batzuetan ez, eta ondo dago. Eta gero, hasi ginenean, eskola programekin eta gure atal bat sortu genuen gerorako, ez da hirugarren atal bat. Behin hemen egon da ikastetxean zerekin jarraitu. Eta ikusi genuen, ez zeukala arrakastarik, edo, behar bada, curriculumak estuak dira, ordutegiak, antolatuta daude, eta zaila da, zerbait proposatzea gainera dinamizazioa norberak bere gain hartu behar duenean. Orduan erabaki genuena pixka bat izan zen, bi urratseko planteamendu bat egitea, aurrez ikastetxean lantzen bada, zoragarri, gero hemen, lantzen dena eta batez ere esperientziaren bizipena, hona mugatu, ez? Edo hemen egin eta hemen bukatzen da beti ere gero norbaitek hemen hariak ikusten baditu berean, jarduteko eta jarraitzeko, zoragarri eta bar, ez da? Baina gure kasuan adibidez, oso, osea, ikasleen izenak ikasteko ere kasi astirik gabe lan egiten dugu. Etortzen dira, ordu bi daude, askotan, gaur Maria eta Gabriela daude hemen, beraiek egoten dira askotan ikasleekin, ordubete, daude Mariarekin bisitan, eta gero ordubete daude Mariarekin, lantegian, eta gero badoaz. Ez da, eta hor azkenean binkulorako eta aukera gutxi suertatzen da, ez? Orduan alde horretatik, kamuz gelditzen zaizkigu zuek aipatu dituzuen hainbat eta hainbat, helburu eta, ez, inbidia sentitu dut esaten en plan, Jose ondo, ez? Ze importantea, ze nik uste dut bizipen jarraitu batek eta taldea egiteak eta zerbait elkarrekin sortzeak eta hori ematen duela, zeuk egite ditu beste ekimen batzuetan behar bada askotan aisialdirago antolatuak, azkenean, elkar zaintza, elkar ulertzea, momentu baten zu zaren bezala agertzeko benetako denbora aukera izateak, horrek ematen duen, malgutasuna eta aukera eta abantaila, zoragarria eta iruditzen zait oso interesgarria, ez? Orduan, guri tokatzen zaiguna edo guk nola ikusten dugun, azkenean, izena ere hala dugu Euskararen etxea, izena ere hala dugu Euskararen interpretazio zentroa eta euskarara datoz, eta askotan izango dituzte bizipen positiboak askok, beste askok izango dituzte bizipen igual ez pentsatuak eta beste batzuk izango dituzte bizipen ez oso positiboak. Orduan, gu ahalegintzen gara hona etorri eta hau ez izatea euskara klase bat, hau izatea euskarako ari otu zaion burugogorkeri bat uste duelako, igual euskara izan daitekela zerbait enrollatu eta etortzen dira en plan, pff. Ez, pixka bat hona etortzea eta gozatzea, euskaraz ikastea ere bai, euskarari buruz, ze askotan, euskara da sintaxia, euskara gramatika, euskara da euskal idazleaen antologia, euskara da ez dakit zer, bueno, eta ikastea euskarari buruz, ikastea aniztasunari buruz, eta askotan aitortzea beraien agentzia euskal hiztun bezala. Eta gehiago nik uste dut Bilbo bezalako leku baten da, ni ere igual berriztarra naiz, etxe euskaldun batetik nator, eremu euskaldunetan aritu naiz urte askoan lanean, eta niretzako hona lanean etortzea ere, nahiz eta pentsatu gauza batzuk, igual bizi izan ditudan arte naiz ohartu benetan, ze behar, dagoen edo ze ondo sentitzen den askotan norbera ez, norbera ikusten duzula transmititzean. Eta hona etortzea, gu ekipo gehiena, Andrea Ortuellakoa da, Maria Bilbokoa da, Gabriela Donostiarra da, Bilbotartua, eta beste asko eta asko, eta gehienak ingurukoak, eta azkenean ikasleak etortzen direnan da ikustea, zu baukazula agentzia bat hiztun bezala eta funtzio bat, ez, eta bazaela nor eta euskara hiztunak askotarikoa direla, eta zuk ere baduzula hor izateko modu bat dela kanpezuko bertsolari bat izan daiteken bezala edo ez, beraiei aitortzea azkenean, guk ikusten zaitugu eta zu ere bazara gu. Ez dakit zelan esan. Ze batzuetan daukagu sentsazioa, ez dakit ez, bigarren mailako euskaldunaren sentsazioa, edo, ni beti izango naiz euskaldun berria, nahiz eta ume umetatik euskaraz ikasi. Eta, bueno, eta zergatik ez euskaldun berria, berdin du zer, ez? Baina zuk sentitzea agentzia, ez? Esatea, bueno, ba, ni banaiz, banago, eta guk azkenean horretan lan egitea, eta askotan gure esperientzia pertsonala kontatzea, ba, oso oso interesgarria, ez? Askotan hitz egiten dugu, ez? Ba, nire ama euskaldun zaharra da, baina ez da alfabetatua. Eta kontatzen nien askotan, nire amak nota jartzen zizkigula askotan bazkaltzerako gazteleraz, eta aluzinatu egiten zuten nire lankide, bueno, nola posible, zure ama euskaldun zaharra bada, zuri bazkala aurreko notak nerabezaroan erderaz idaztea, eta bueno, pues, autopertzepzio lotsagarri bat zeukalako hizkuntzarekiko, zorioneko WhatsAppak hautsi duela, ez? Eta orain ja euskaraz idazten du, ahal duen bezala, baina euskaraz, ez? Eta pixka bat esperientzia hori kontatu, edo nola gure lankide batzuk A eredutik abiatu diren, euskaldundu diren 26, 27 urterekin, eta gaur egun hemen gauden, ez? Orduan, bueno, ba, gu pixka bat hizkuntzatik ahalegintzen konektatzen, emozionalki lotura horiek egiten, eta noski, ba, transmititzen ahal dugun guztia eta gehiago, eta zuelako proiektuek, ba, ematen dute osotasun bat, ez? Gu azkenean, ba, ahalegintzen gara, ba, modu puntalagoan aritzen. Hitz egin nahi duzuenean, eh? Ez zarete zertan hasi behar. Esperientzia hori sortzerakoan edo partekatzerakoan, asko hitz egin da baita ere, divertitu behar direla, ondo pasatu behar dutela, sentsazioak positiboak sustatu behar direla nolabait, ez? Eta materiala anitzak aipatu dituzue, jolasak, sormena, aspertzeko unerik ez daukagun gizarte honetan, dana eraman behar da horretara, gamifikaziora, lotuta joan behar da beti gamifikazioa, nolabait transmisio hori sortu ahal izateko? Zer uste duzue? Ez, ez dut uste. Berak esan dau, batzutan aspertzie irakaskuntza bat be bada, eta ni bai pentsatzen dut, nik pentsatzen dut gure saioetan asko aspertu egiten direla, edo eurentzako oso momentu deserosoa dala esan dutena. Ez, dinamika bat egiten zabiz, edo, ez, bueno, ba, eszenatokira igon behar gara, eta eske jendea dau ez blokeatzen dana eta negarrez hasten dana. Pertsona horrentzako ez da izango divertigarria, baina da esperientzia bat. Da esperientzia bat non bera ohartzen dan, bueno, ba, igual hau ez da nire tokia. Edo ni orain momentu honetan ez nau prest hau egiteko. Eta hori be baliogarria da, ez? Osea, ez dut ikusten beti divertigarria izan behar dana, baina egia da, pentset, uste dut nik, ez? Gelako, asperdura horretatik apur bat irtetzi eta, hobeto pasatu aldabezen momentuak, jolasgarri hauak izetie, ba, be bai, ba, eskertzen dabela. Eskertzen dabela. Ume asko deskonektatuta egoten dira beste ikasgai batzutan, eh? Aspertuta, esan leihotik begira, eta hori Aspertuta total, bai. Hori horrela da, ez? Eta orduan, ez dakit, kulturarekin lotutako, kultura gozamena ere bada, eta konektatzea. Orduan, ba, hori da igual klasean, nahi izaten duguna. Ah, baina adibidez, bertso klasetan ere, ba, doinuak ikasi behar izaten dira, eta bertso zaharrak gero eta zailago da, ez? Guk ere uste dugu ez ditugula asko erabiltzen, baina rebindikatu nahiko nituzke ere, ba, lasai egoteko ordu, momentuak, eta guztiz ulertu ez dituzun gauzak entzuteko edo irakurtzeko, momentuak, eta horri buruz hitz egiteko, ba, ez zait gustatu ba, hori da, ba, ez zait gustatu, ba, motelegia zen doinua, bueno, baina guk adibidez klasea antolatzerako orduan, pues hasierako momentuan, holako gauzak egite ditugu, ba, doinu bat ikasi, entzun eta komentatu, entzun esan nahi dut, entzun eta komentatu, eta gero, ja, ba, gozamena edo game pixka bat, ez da? Eta bukaeran, ba, ixten saiatu bizitako esperientzia hori, ba, nolakoa izan den. Ba, normalki txirrina jotzen du ta korrika doaz, eh? Eta gero, be bai igual ikustea aspertzeak ez duela esan nahi gustatuko zaizunik. Hau da, pentsatzen badugu dana doala arin eta izan behar dela gustukoa ja, ez? Incluso telesarietan oin, jendea emoten diola aurrera, lagun batek esan zian, emoten diola aurrera, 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 ja jakin nahi duelako zer dan, eta zuk, oi, hola letxe. Orduan behar bada nahiz eta egon aspertute edo, ba hori, zaudelako hau irakurtzen eta baina igual bukatzean uzten dizun sentimentu hori gozagarria da be bai, ez? Osea, abiadurak ez du baldintzatu behar gozamena nolabait, ez? Eta bai ematen du batzutan batez ere igual liburu batez hasten zarenean, ba, jo, hau guztia irakurri beharrak, ba, suposatuko du ez dakit zenbat ordu, ez dakit bakarkako lana hori, eta gamifikazio hortatik nahiko urrun dago, ez? Orduan,. Bai, suposatzen du hori, osea, ez dugu maskaratu behar. Suposatuko du hori, eta egongo da, tarte bat zure bizitzan horretan dedikatua, eta egongo zara, flashik gabe, irudirik gabe, musikari barik, eta hori guztia gabe, eta hala ere, behar bada gustatuko zaizu, ez? Orduan, igual ez esan, ez saiatu gu, hortan tematzen nolabait, ez? Jolasa barik ere, ez dakite, gelan, klasean, irakasleak zenbat ordu egoten dira hor. Eta behar bada ezin dira atera aulkitik, baina horrek ez du esan nahi aspertuko diranik, ez? Edo aspertzen badira ere ez dutela ezer ez ikasiko, ez? Orduan, nik uste dut azkenean dela nola eremu askotara eramatea eta saiatzea bestetan ere, osea, ez izan bildur aspertzeari, ez izan bildur hau nekeza izateari, ez izan bildur ze be bai dago transmisio bat hor. Behar bada ez momentuan, akaso behar duzu pixkat lan gehiago, baina talde lana ere da, ez? Osea, ez da bakarkoa nahiz eta zuk egon liburuarekin jakina, denbora osoan irakurtzen zu bakarrik, o lo que sea, badago gero elkarrizketa hori. Eta elkarrizketa batzutan bada WhatsAppetik eta audioekin eta ez dakit zer, baina batzutan ere bada gelakidearekin ondoan, ez? Eta igual irakasleak esan dizu isilik, baina ari zara izaten hor. Bai. Orduan, bueno. Bai. Guri, barkatu, guri, proiektu bat nahi Zazpi Kanturen proiektuan, azkenean errepasoa egiten dela kantagintzari eta hasten zela 16. mendean, eta claro, hor, eta bueno, ez da, gaur eguneko kantuak ere badauz, baina igual kantu oso geldoak. Eta begiratu ikasleei, eta esaten duzula, eske baten bat, esplotau egin bidau. Baina zu, horri, egin behar dozu, ez? Bueno, zauz kantu hori erakusten eta egiten dozu, eta ez dozu mozten ikuste dozu zelako urduritzen eta dauzela aspertzen, dauzela txarto pasetan, bueno, egiten dozu eta esaten duzu, jo, ezintasuntxue dekozue geldi egoteko, eta gero igual, bai egin behar duzu, ni behintzat edo gu pentsatzen saiatzen garela, bueno, ikusi oso hori, igual hor ez dabela asko disfrutau edo ez direla oso eroso egon, eta igual gero, bilatzen duzu hori egin, eta igual gero beste momentu baten bilatuko duzu orekatzeko edo beste zeo zer. Baina hori be bai emon behar da. Nik ez dut, ikuste dut, uste dut oso Gero aurreiritziak ere aipatu, bueno, Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Aurreiritziak ere esango nuke baditugula irakasleok, bertso doinu zahar bat erakusterako orduan, buah, aspertuko dira. Hobeto rapa. Hori oso tipikoa da, ezta? Ba, badirudi rapa delako ez dakit nongoa, pues, gehiago gustatuko zaiela. Eta bueno, egia da nik daukat 12 urteko seme bat, atzo egon zela ordu bete rapeatzen bera bakarrik bere gelan, oh, kriston astakeriak esaten. Eta gazteleraz, euskaraz ere egin dezake, baina gazteleraz. Baina, bueno, bertsotan ere egiten du. Baina, irakasleok badugula, edo irakasleen artean badagola hori, ez? Eta aurrekoan adibidez, eskola segregatu batean, nun ez daukadan txuririk, nolabait esateko, eta claro, ez daukate doinurik ere nondik hasi, pentsatu nun, Maritxu nora zoaz erakutsi beharko diet. Eta pentsatzen nuen, Maritxu nora zoaz, hauentzako ze izango da, oso zaharra da, eta, bueno, hor egon zan, pixka bat, atzera egite bat, eta gorputzetik pasatzen saiatu nintzen, zutitzen, kantatzeko, ez dakit ze, eta oso gustura egon ziren, eta hasiera batean nire aurreiritzia zen, Maritxu nora zoaz, hauei? Baina, bueno, geroztik doinu badakite eta zerbait egin dezakete beraiekin. Bai. Eta ez, bueno, esplikatu nintzen, nien, lehen Tinder, orain Tinder dagoen bezala, garai baten iturria zegoela, eta, bueno, pixkat, hortik, engantzatu nituen. Bai, nik aipatu nahi nuen, gurean adibidez, ja berez interpretazio zentroaren kontzeptua ja supertotxoa da, osea, ez dakit noa zoaz, eta euskara interpretazio zentroa, ez da, ja berez ematen du aspergarria, guretzako ere, bai. Ez dakit, edo museo bat aipatzen duzu, eta oso museozalea, oso artezalea denak, esango du, ze zoragarri, eta gainontzeko gehiengoak esango du, en plan, uff, ez? Osea, ni ez noa asteburu bat Manchesterrera museo batera, ez? Orduan pixkat, sozialki ere, eta ikasleak datozenean, etorri badatoz ja egituratutako, interpretazio zentro batera, non badakiten informazio iturri bat jasoko duten, eta hor nahiz eta dinamika batzuk egin ahalik eta alaienak, parte hartzailenak, egongo dela informazio emate bat, eta helburua badela gainera zu neurri batean informatuta ateratzea. Nik uste dut orokorrean ondo funtzionatzen duen kontua dela. Ados nago beldurra kendu behar diogula, ez? Askotan hori hain hiperestimulatutako garai honetan, eta Ni neu ere ohartzen naiz, ni ere hiperestimulatuta bizi naizela, eta ni neu ere aspertu egiten naizela gero eta gehiago, eta horren kontra borrokatzea ez dela erreza. Eta batzuetan guk ere izaten ditugu talde batzuk, ba, esaten duzula, en plan, pff, osea, luzegi egin zait, eta beste batzuetan oso ondo funtzionatzen du, ezta? Baina nik uste dut beraiei ere aukera bat ematea dela, ez? Ze askotan interesatzen zaie, uste duguna baino gehiago. Edo igual hori, ba, hasierako 10 minutuan deskonektatuta daude, eta zerbait gertatzen da, eta konektatzen dute edukiagatik, hizlariak momentu baten konektatu duelako beraien intereseko zerbaitekin, eta hori, ba, interpretazio zentroak ere atala ditu, ez da, ukitu ezin den leku bat, ez da eliza bat, ez dakit, ez? Badaude lekuak interakziorako, bilatu ditzakezu espazioak, ba, beitu hau interesatzen zait, hemen, hau, bestea gehiago, gutxiago. Ez dakit, eta gero beste alde batetik bai uste dut beharra dinamikak eta egiteko, ez, azkenean bestela ja berez ja askotan hezkuntzan nahiz eta irakasleok eta ahalegin handiak egin, ba, parte hartzaileak eta izateko, ba, gero hor dago beti exigentzia bat, informazioa transmititu behar da, eduki batzuk eman egin behar dira, ez, ikasketa batzuk bermatu egin behar dira. Guk ez daukagu presio hori, baina behar dugu beharra, ez? Esateko, jo, hau esan gabe ez ditugu etxera <laughs> bidali nahi, ez? Eta hau esan nahi diegu, eta hau kontatu nahi diegu. Orduan nik uste dut hor, ba, nik uste dut konplexurik gabe jokatzea ondo dagoela, eta jasotzea bere feedbacka, eta aizu, ba, aspertzen badira eta aspermena gaizki bizi badute, ba, ikusi beharko dugu, eta orokorra bada, ba, ikusi beharko dugu zertan ari garen hanka sartzen, eta zertan, egin dezakegun hobera, ez? Ja, bueno, hori. Aipatu duzue gainera, Laurak, esperientzia partekatze horretan, haurrek edo gazteek ahotsa hartzen dutela. Beraiek ere nolabait lan horien protagonista bilakatzen dira, ez? Eta zehar lerroa atera da ere, ba, beste gaitasun batzuk, beste trebetasun batzuk, beste, arlo batzuk lantzeko aukera ematen duela. Uste duzue gaur egun, hezkuntza horrela bideratu behar dela? Nolabait beraiek bilakatzea erdigunea, beraiek izatea beraien hautuen eta nolabait edukia jasotzeko, egoera horren, protagonista eta horrelako modutan igual, bideratu daitekela hobeto, kasu honetan euskal kulturaren transmisioa? Nik uste parte izatea Konkretura, ni gaur hona oso konkretu. <laughs> Atzo Kanpesun egin nuen DBH ematen dut bertsolaritza eta, lehenengo maila, bigarren, hirugarren eta laugarren D B H-en gela bat bakoitzeko. Eta egin genuen talmailen arteko txapelketa bat. Ze hor nabil D B H-en, a ber zer, osea, kezka hori konpartitzen dut, eta ez da orokorra, osea, oso leku espezifikoa da, nun lantzen den, eta zer egin, ez? Eta, bueno, aurten planteatu, edo esperimentu moduan planteatu diet, ba, bueno, bertsotan egiteaz aparte badaudela beste gauza batzuk, gaia jartzea, aulkia jartzea, epaitzea, ez, aurkeztea, kazetari lana, eta, bueno, ba, gela bakoitzari gremio horiek edo egiteko horiek banatu eta egin dugu halako txapelketa bat, nun bakoitzak zeregin bat eduki duen nolabait esateko, ez? Eta sartuta, aulkiak eta hori jarri gabe utzi nituen. Esan nuen, bueno, hori ere egin behar da. Soinu ekipoa ere montatu behar da, norbaitek montatu behar du. Eta, bueno, ba, bizipen hori, ikustea, ze ohituta daude, uste dut, haurrak eta gazteak ere dana eginda, edukitzera eta kontsumitzaile hutsak izatera, ez? Orduan, bai uste dut, edo behintzat atzoko hausnarketa da, ba, ikaspen handiak daudela hor, bizipen batetatik eta dena beraiek egin behar izatetik edo, ez? Eta etxean ere, ba, aplikatu beharko genukela <laughs> ziurrenik, ze dena eginda ematen diogu, eta horrelako, ba, jendea dator etorkizunera, bestela. Nik zuk esan duzunen ikaslea erdigunean, uste dut oso, osea, perfektu, bueno, perfektu ez hitza, ze ez da, baina oso utopikoa moduen, ze egia da, ba, irakasleak manejatzen dabezen ratioekin normalean, ba, ia ezinezkoa dala, ikasle bakoitzari bere momentu emotie. Oso, oso zaila da. Uste dut, hortik joan beharko litzakela edo saiatu ahalik eta gehien hurbiltzen, ba, euren, nahietatik eta euren motivazioetatik eta, baina batzutan uste dut ezintasune baliabide humano aldetik be bai, badauela. Eta igual hori egia da, ba, gure proiektuetan bermatu hau egon ahal dala. Zentzu baten eurek, aukera gehiago eukin ahal dabe, gauzak erabakitzeko, Gure kasuan adibidez proiektu, ba, ikasleak beraiek erabakitzen dabe nor sartzen dan antzezle, nor sartzen dan dantzari, nor gidoilari, nor zuzendaritza, nor ikusentzunezko, hor badekie aukera hori, baina bueno, ulertzen dut zaila dala egunerokotasunean be bai irakasgai guztietan hori bermatu ahal izetie. Bidea igual hori izen beharko zan, baina, bueno, eta espero dugu izetie, baina bueno, bidie egin behar da. Baina egia da, ba, kulturak, igual, kultura berak, ba, zuk esan duzuna, plazerretik, arteagaz harremanetan egon da, ba, erreztu egiten dauela bide hori hartzie. Bai. Horrekin ados. Eta be bai ikusten diot, bueno, nahiko korapilatsua da, ez, gaia. Ze askotan ere, zentratzen badugu guztia norbanakoren, beharretara, ez? Hor alde batetik egoa, hori oso artisten, kontu da, ez? Eta antsietatea be bai, ez? Orduan uste dute bakotxa jakinda baduela, esaterako zuk esan duzun horretan ere, ba, batek ipiniko ditu zera aulkiak, besteak bakoitza jakinda paper bat duela eta bere behar hori nolabait aseko dala, taldearen parte sentitzea, ez? Askotan, ba, hau da DBH 3, ba, ni naiz DBH 3 akoa, osea, a muerteakoa, ez dakit, osea, taldeko kontzientzia hori behar bada izan daiteke ere, ba, modu bat, ez? Osea, zu zauz hor, egongo zara egunean 6-7 ordu, ez dakit zenbat diren, izango dituzu bi atseden, ez dakit zenbat ikasgai, eta ez zauz bakarrik, ze, claro, norberaren izen hori aldarrikatze horrek eta be bai, ba hori behar horiek guztiak ongi asetzeak dakarrako, ezinbestean antsietate hori ere. Osea, de repente zu zara, zure beharrak hauek dira, eta ez badira hauek, eta baldin eta dira, eta gaizki egin badute ez dakit zer, eta, ai, ze lotsa, ze beitu hau egin behar nuen ez dakit zelan, osea, sama bat ere ipintzea izan daitekeela, horregatik korapilatsua ikusten nuen, baina jakinda zeran zaren, zer behar duzun, eta ondokoak be bai, elkarrekin harreman bat izatea, eta guztiok, ba, DBH hiruaren taldekideak zaretela jakinda, eta giro hori sortzen behar bada igual, talde gisa, ez, hobeto jasoko da hezkuntza bera. Orduan hor ikusten diot nik, hainbat, kontu, ez? Baina egoaren eta aipatu duzula. Tela marinera. Autoezagutza, ez, sortzaileak, lehenengo pausua da, bere burua ezagutu behar du, eta adierazi gero, ez, nik uste dut. Orduan, adin hortan nerabearoan oso importantea da autoezagutza, eta hortarako, ba, probatu behar zara egoera ezberdinetan. Eta zentzu hortan hezkuntza mota horrek edo, bueno, gure bezalako jardurek ematen dute aukera probatzen zure burua gauza ezberdinetan eta zure bidea edo zure mugak edo zure gaitasunak esperimentatzen, eta behar bada eskolako bestelako karratuen barruan ez daukate aukera hori. Bai, uste dut, emaitzaren presiorik ezak ere ematen duela malgutasuna, ez dakit, ez, zure buruari permititzeko beste modu batean jardutea. Esan nahi dut, ez daukazu emaitzatera iritsi beharrik, momentu batean aukeratu dezakezu ez parte hartzea, edo ez hitz egitea, edo ez bukatzea, ez? Edo egotea egon gabe, edo egotea bigarren plano baten. Baina aldi berean iruditzen zait inportantea, eta uste dut kultura dela tresna bat, jendeari aukera emateko, ze gero kultura esaten duna zertaraz ari gara, ez? Bertsolaritza da jende aurrekotasuna, entzute aktiboa, da empatia, ez? Aipatu da, eta ez dakit, ez? Literatura izan daiteke, imaginazioa izan daiteke, idazketa izan daitezke, beste mila kontu. Ez dakit, ez ni askotan pentsatzen dut, ez? Gure lan taldean badago Gabriel eta bera arte mundutik dator, eta, lorategiaren, proiektuak niretzat aia, ni ez nator hainbeste mundu hortatik, niretzako puntazo bat da, ze oso interesantea iruditzen zait, bakoitzak berea plasmatu ahal izatea bere erara eta bere esfortzuarekin. Batek dedikatuko dizkio 2 minutu, beste batek 20 eta beste batek 30, ez? Azkenean zu bazara egiten ari zaren horren protagonista, inork ez zaitu epaituko. Helburua da zu zure ekarpena egitea, batzuk bistan egoten da gogorik gabe egin dutela, baina igual horrek transmititzen du pila bat, ez? Ez daukazu gogorik, beraz, zuretzako euskera igual da. Prozesua bera ekartzen Hori da, garrantzia, ez? bai, bai, eta azkenean egiten duzun ekarpena hor gelditzen da, eman diozu garrantzia edo ez diozu eman, baina, bueno, zuk izan duzu aukera, ez? Izan duzu fokoa, bada ere zure lanketan, da gero, bestekin, hartu emanean jartzeko, ez? Eta uste dut kultura dela. Tresna oso importante bat, eta iruditzen zait, guk gehiago euskaratik, bueno, euskaratik, euskara kulturarik gabe ez da, eta euskal kulturarik gabe ez da, transmisiorako kultura dela tresna bat, bakoitzari espazio bat emateko, sortzeko, hausnartzeko, eta behar bada askotan oso hitzezkoak garenontzat, badirela modu batzuk hainbeste hitza jarri gabe ere adierazteko, ez? Behin Orozkoko lagun batek esate zidan, ikasleekin etorri zen, naiz akordatzen Ugaoko ikastetxetik edo, esaten zidan, jo, eske konturatzen naiz, ze gutxi espero nuen ikasleetaz. Eta zelako gauza ederrak egin dituzten, ez? Eta jo, ze gaizki sentitu naizen gero, ze imaginatzen nuen, lorategian, dedikatuko dizkiate hiru minutu, egingo dute, ez? Rollo euskeriko, ez dakizu, pa! Eta de repente, jo, ze gauza, osea, ze harrigarriak, ez dakit politak, zatarrak, baina bueno, bera harrituta gelditu zen, ez? Orduan hori, iruditzen zait batzuetan kulturak ematen dituela bideak, badela Maritxu nora zoaz bat momentu jakin baten katarsirako bide bat izan daiteke, eta zuk ez duzu espero, edo ez dakit, ez? Edo liburu baten komentarien idazlea ezagutzeak eman ahal dizun bibra, ez dakit, ez? Hor azkenean bada gozamenerako, eta igual hezkuntza sistemak berak, sortzen dituen presioetan, ez dakit, ez, pitzaduratxoak, ez? Gauzak egiten beste presioa kentzen joateko, ez, gauzei. Ez dakit. Beste aldi ebe badeko, eh? Ze batzutan, pasetan dala kultura beti lotzen dala dibertsioarekin, ondo pasatzearekin, eta hor gertatu ahal da kontrakoa, ikasliek, merezi dauen balio hori edo ez emotie proiektuei edo kulturari lotutako gauzei. Beti esatea, ondo pasetan goaz edo, ez? Eta azkenean hor ez badau be bai inplikazio maila bat euren aldetik, jasotzeko, osea, irakaskuntza prozesu bat izen daiten, pues hor be bai sortu aldie, osea, beste aldea be badekola. Hor dago, eskolak ze garrantzia ematen dion, familiak ze Ba, hori da. garrantzia ematen dion, gizarteak ze garrantzia ematen dion, eta hori guztiaren seme alaba dira, orduan. Irakasleen inplikazioaz hitz egin duzue, ez? Zein garrantzitsua den, aurreko lanketa hori egitea, unean unekoa gero, proiektu hauetan parte hartzen dutenean, eta gerora ere ikastetxera bueltan edo ikastetxea edo gela barruan zer gertatuko da, ez? Ze ikastetxearen komunitateak eta batez ere, hartu eman zuzena daukaten irakasle horien, garrantziaz, ez? Horri buruz, apurtxu bat, komentatuko dugu, eta gero ikusi, aber, ze hemen irakasle pila bat daude. Joan esaten. A ber, Irakasleek zer irakasleek ere zer behar dute eta nola gauza ikusten hemen duten. ta, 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 zuen egiten, a ber, zer esaten zuen. A ber, zuek ere, bai. Atake. Bueno, nik ko-irakaskuntzaren ideala daukat, eta nik uste dut, adibidez, bertsolaritza klaseak ematerako orduan, bizi izan ditudala esperientzia oso politak, oso jende onarekin, eta ikasi dut, pilo bat. Egia da egon direla irakasleak, igual ez direlako, gaiarekin identifikatzen, edo inseguridadeak zituztelako hizkuntzarekin, edo bertsolaritza oso urrutikoa zaielako, edo aurreiritziak dituztelako, pues igual modu pasibo batean, kokatu direla baina bueno, hor be bai gure ardura da, zeregin bat ematea irakasleari eta bere gaitasunen arabera, osea, umeekin egiten dugun bezala, irakaslearen, bere limiten baitan ere, ematea rol bat, paper bat, edo ez ahaztea hor altzari bat bezala eskina batean, ze gerta daiteke, bueno, azeleratzen gara eta hori ere gerta daiteke. Baina nire ustez bien artean egiten den lanak, hori zuk ere aipatu duzu, ez, izugarrizko, balioa dauka eta haurrentzako, egotea beren tutorea, esate baterako, importantzia ematen horri, behatzen, ze nere ustez ere guk behar dugu haurrak ezagutzen dituen norbait, behatuko dituena eta emaitzaren balorazio bat egingo duena, ez, baita ere. Eta haurrek behar dute edo, ez, edo onespen hori, edo amaren edo aitaren, visto bueno bezalako zerbait. Bai, gainera irakaslea ere, claro, bera hor dabil, ez? Irailatik ekainara, gu bagoaz, egiten dugu gure orduko horixe, eta gero gainera honen ondorio danak jaso eta erabili, eta ahal badu, erabiliko ditu, zelan ez, horregatik zoa zara, ez, berak eskatuta joan zarelako, ez, osea, baina bai uste dut, zaindu behar dugula eta maitasunez bere rola, bere lana, eta esan duzuena elkarrizketa hori bai aurrekoa eta ondorengoa balorazioarena, ez? Ze oso importantea da jakitea hori, saioak mesede egin du edo izan da gehiago kasi errekreoa bezala, ez? Askotan gertatzen da hori, beitu badator ez dakit zein idazle, zu idazlea zara, hala, eta zein da, osea, ez dakit, venga, ba, ez dut egin behar, ez dakit zein, ba, Horixe. Hola. Eta orduan ba begira, ba igual ez, pixkat urduri ez zure torrarekin, ez, hasieran esan dudan irakasle horren gogoetak zer egin behar dut, ez badute gustuko, ez badute nahi, ez, uste baute ez dutela behar, ez? Eta saioaren ostean aizu ba, jo, batzutan balorazioan, ez, askotan oso arraz, oso ondo, nahiko, baino oharrak. Eta hor, idazten dutenean, gerorako balorazio horrek oso mesede egiten du, bueno, behintzat guretzat, ezinbestekoa da, ez? Jakiteko, ze, klaro, ondorioa igual ez da horren beste zurea bere lanan, baizik eta bere lana ere zurean, ez? Ba, jun zara, ba, hori, ilusio handi saio hori prestatu dozu aurretik, ikustera irakurlearekin parez pare jartzera, hauxe da liburua, hau da istorioa, hau da, eta zer, honek zerbaiterako balio du, ze lan, zer, eta txikia baldin eta bada, nahiz eta izan, jo, la leche da feedback hori, balorazioa, eta horrek ere nolabait ematen dio bidea, irekitzen du, ez, hurrengotarako ere. Orduan, bueno, ba, hor biak egoten dira. Bai, bai. Bai, nik uste dut dator balorazioaren kontu ez dut importantea, askotan zuk egiten duzu eta gero zure autopertzepzioarekin gelditzen zara, edo eduki duzu halako egun bat, hala jaso duzu, baina importantea da jakitea, eta gero guri hemen gertatu zaigulako, ez askotan irteeraren kontzeptuaren barruan sartzen garenez, ba askotan irakaslearentzat ere irteera izaten da, eta etortzen da eta kafe hartzera joan. Eta sarri gertatu izan zaigu iraganean gehiago, eta erabaki genuen, bueno, a ber, bat ardura mailan, noren ardurapean daude umeak, ez? Ja, maila horretan da hasten genuen, da gero bigarrena, eske ze zentzu dauka gu hemen hau egiten egotea, irakasleak ez ikustea, gero hemen gertatu dena, ez, hutsune mental bat izatea pertsona baten tempusean, ez dauka zentzurik, eta gaur egun, ba, ahalegintzen gara, ez da ohikoa, baina izan dira garaiak, ba, bueno, irakasleak esaten, bueno, oraintxe gatoz, eta, ba, 40 minutura azaldu, eta, bueno, osea, irakaslearen figura eta onespena uste dut aipatu dela, ikasleek azkenean nori begiratzen diote jakiteko pasatu naiz ez naiz pasatu ondo ari naiz naiz aritu, ba, guri ez, ez, begiratzen diote irakasleari. Beraien figura erreferentea bera da, eta guretzat oso importantea irakaslea egotea, ze behar bada irakasleari ez zaio egokia iruditzen egin duguna. Edo hobetu daitekela, edo aurreko bat egon zen da oso errepikakorra iruditu zaio, eta niretzako importantea da balorazio hori jaso ahal izateko hor egotea. Parte hartze aktiboa bada, ba, zoragarri. Ez bada sentitzen parte hartzeko, ze igual ez du aurre lanketarik egiteko aukerarik izan, heldu da, eta ber, ez duzu zuk orain de repente animatu behar, ez dakizun zerbait, ez du sobre exigenteak izan behar, baina bueno, behintzat egotea, ez? Egotea eta zure presentziarekin, ba, taldetasun bat, transmititzea, ze azkenean ikasleak ere askoz taldeago sentituko dira, denok ari bagara, eta ez hainbeste, ez? Ba, gaur tokatzen da hezitzaile hauekin hau egitea, eta gero bagoaz, metroa, ez dakit, ez? Bazkal ordua eta bihar biharkoak, ez? Orduan, bai, importantea, niretzako ezinbestekoa eta oso lagungarria. Bai, guri be, irakasle asko galtze oskue, bai, egon al naz, saioen barruen, eta egon zaitez, mesedez. Ez que da, ez, familian, moduen, umiek dekiez erreferenteak, ba, izan ahal dala ama, aita, mama, dekona, eta eskola orduetan dekie beste erreferente bat. Eta erreferente hori da ziurtasune eta babesa emote dotziena, zaintzen dotziena. Orduen, hori, erreferente hori presente badekie, eurek sentitzen die, ba, ez, zainduak. Eta orduen hor, ba, ez dakit zan, esan, badeko zentzu bat danak. Bestela, eta batzutan ez da, nik pentsatzen dut batzutan, askotan, ez dakitelako, baina galdetzen dabe irakasleak, zer egin ahal dot, edo zuk esan, eta egingo jarriko naz hemen, edo bestien, ez dakit zer, eta beste batzutan, batzuk ez dabe gure, eta dauz euren azterketak zuzentzen, eta ez dakit zer, ez? Hor, holako normalean, gure kasuetan behintzat, ziurtatu dugu, osea, hau da zientifikoa, kasu horietan, proiektuak ikasleengan ez dau eraginik aukin. Osea, ez dau funtzionatu. Ze gero ez die joan gelara, ez dabe horren inguruen berba egin, zelan egon da, jo, aspertu gara, igual, a ber beste egunean, ze, ez dan ez egon Haietako edukiak lantzeko, inkluso, Bai. ez? Lagungarri izan daiteke zubiak egiteko, Claro, eta beste irakasgai batzutako gauzak lantzeko, eta ez, badabe elkarrizketa bat sortzeko, iritzien inguruen, ba, niri gustatzen jat, niri ez. Bai, nik pentsatzen dut oso beharrezkoa dela. Hori eta familiak be bai. Ahalik eta inplikatu hau badauz, ba, gure seme alaben moduen, ez? Ez zu interesa pizten badozu eta jartzen badozu zer egin duzue gaur ikastolan, eta zer egin duzu, eta zer esan irakasleek, eta ondo egon zara, eta guzti hau, ba, kontatzen dotzu, ez? Ez badozu inongo interesik, ba, ume hori bez da etorriko ezer kontatzen, ba, berdina da. Hemendik irakasleen aldetik, bateren batek, a ber, ekarpenen bat. Bai, bueno, gurean behintzat ikastolan, tailerrak eta jasotzen ditugunean askotan eskatzen digute kontrakoa, eh? Ez egoteko barruan igual kutsatzen dugulako, hori, ikasleek egingo dutena edo eta gero adibidez, bertsolaritzaz ari garela, aurrekoan jarri nien ikasleei, Bizkaiko finaleko pasarte bat Sabatek kantatu zuela bullyingari buruz eta bueno, egon ziren gozatzen, baina bereziki, gelditu nuen momentu batean eta esan nien, eta orain harmailetan bilatu irakasleak. Eta topatu zituzten ikastolako hiru irakasle, eta hori izan zen eurentzako fantasia bat. Baina benetan, asteburuan geratzen dira irakasleak elkarrekin, eta benetan doaz bertsoak, entzuten, eta horrek eman zion buelta, egiten ari ginen guztiari, eta bat batean, bilakatu zen zerbait divertigarria, gozagarria, eta bar. Edo gero adibidez, batxilergoko ikasleekin, kolonialismoa lantzen eta erabaki Miñan irakurriko dugula. Irakasleak badauka gaitasuna curriculuma erabakitzeko. Azkenan, hori ez dago jarrita historian egin behar denik, baina erabakitzen duzu, irakurriko duzula liburu hori eta tartea eskainiko diozula euskal literaturari jorratzeko gai bat, adibide bat, jartzearren. Arabera geratzen da pixkat, ez? Esan nahi dut, bakoitzaren formazio eta gustuen arabera, bai, curriculumak ematen duela margena, baino euskal kultura dago oso definitu gabe. Ez? Bai. Beste ekarpenik, irakasleren batek zer nolako esperientziak bizitzen duzue horrelakoetan, lehen esan dugu, ez? Batzutan, harritu egiten zaretela ere, haurrek edo gazteek, ekintza horiek burutzerakoan, beste gaitasun batzuk ateratzen dituztela, beste, dizdira bat, ez? Ikusten zaiela beste arlo batzuetan. Horri buruzko aipamenik edo daukazue? Bai, nik, beti esaten dut, ni irakaslea naiz, baina kultura mundutik nator eta, lehenengo esperientzia izan nuen Erikarekin, eta zoragarria da, ze egia da gelan oso marko teorikoan geratzen garela askotan, eta nahiz eta altxatu gauzak edo saiatu praktikotasun horretara eramaten, gelak ez dauka, arteak izan ahal duen, bapatekotasun hori, beste bizipen batzuk dira, atseginak edo ez, baina bizipenak dira. Eta gu geratzen gara irakasleak askotan, oso urrun geratzen zaizkien, teoria horietan, ez? Eta orduan hori bizitzeak, gelan lekurik ez duten umeek leku horietan edo uharte horietan lekua topatzen dute. Eta hori da, guretzako super aberasgarria. Baina hor sartzea, osea, gu irakasle bezala hor, rolak apurtzea ere, gure rola apurtzea ere, eta hor sartzea, azkenean hor gertatzen da, ez? Marabila, eta esaten duzu, ostras, zer ikusten nago hemen. Orduan, guretzako zuek esaten duzu, ez? Irakasleak garela apurtxu bete aspergarriak igual, baina egia da guretzako, ez, txantxetan, eh? Baina, guretzako, kasu askotan edo niretzako izan zarete uharte bat, ez? Ze azkenean, ekartzen dituzue beste bizipen batzuk, beste esperientzia batzuk, onak edo txarrak, baina dira esperientziak. Orduan, ba. Hain justu horri buruz hitz egiten, beste aldetik, streamingez jarraitzen duen irakasle batek esaten du, irakasleen inplikazioa oso inportantea da noski, baina horretarako formazioa eman behar zaie, formatuak egon behar dute. Nola ikusten duzue hori? Nik uste dut magisteritza eskoletan, Uztartzeko, adibidez. Dan egiteko, hemendik ekarpen bat dauka. Ez, baina, Ez, bota, bota, nik isiltasuna. apurtxo bat hortik, bueno, hortik eta bi gauzatxo, lotuta lehenengo, eskerrak eman, eta pilo bat, nire idealerako edo pilo bat idea etorri zaizkit burura, baina orain daukat kezka bat nik. Eta hona etorri baino lehen ere banituenak. Nago, bueno, ni, ikasle bezala eduki dudan esperientzia izan da oso euskalduna, gune, bueno, oso, gune euskaldun bat, gero lehenengo esperientziak irakasle bezala ere, eta orain nago,. Bueno, ba, nahiko ez, oso, eskola erdaldun batetan Bilbon, eta orduan, ba, eskerrak ere datoz entzun ditudalako, apuntatuta dana egin ditut. Uste dut, Landazuri, Lantziego, claro, nire hori da. Ta horri ere izango da ziurrenik erantzuna disiplinartekotasuna ere, baina nola egin? Ikasle hauek, eskola honetako ikasle askok, bueno, denok ditugu, baina dituzte igual motxila bakoitzak etxetik bere motxila nahiko potenteak. Motxila horiek sufritzen eta sentitzen dituztenak gazteleraz, erderaz. Gero dago ere bai, arazoa edo hizkuntza mailan ja sormenera jo barik dut naiz, askotan ez dakitela, gramatikalki edo hiztegia oso mugatua dutena. Eta orduan, horiek errealitate hori ikusita, beste guzti hau, gaur jaso den guzti hau, eta niretzat oso aberatsa eta oso oinarrizkoa den hau, baina nola landu. Ze, ni ahalegintzen naiz, ni horren aldekoa naiz, baina batzutan autokritika edo egiten dio nire buruari, guai, Irati. Enabil igual lar adarretatik, lar utopietatik joaten, ez dakit, horixe, ez dakit azaldu naizen. Bai. Nik uste dut leku horietan klabea dala gozamena eta parte sentitzea eta anbizio handirik ez. <laughs> Esan nahi dut, badoaz, poliki-poliki aurrera eta ez gehiegi jarri gabe zure buruari, adibidez nik badakit, zenbait lekutan kopla bat egitera ez dira iritsiko, neurrian eta doinuan sartuta ondo, pues ez dituztelako silabak sartzeko nahikoa rekurtso, osea, sinonimoak, hitzak, baina bueno, exigentzia maila jaitsi eta parte hartzea bera ere izatea euskeraz ari dira, euskeraz pentsatzen ari dira momentu honetan, edo euskara ez da hain gauza arrotza beraientzat momentu honetan, sortzea euskeraz. Eta bueno, nik uste dut hortik eta bizipen positibo batekin lotzea euskera eta ez gauza zail batekin, baizik eta, nik asko jaitsi behar duzu zure buruaren, bai, pentsatzen dut. Asko gustatzen zait. Eta hori uste dut dela dikotomia hori apurtzea ondo eta txartorena, esatea ikasle horiekin ere ahozko, bertsolaritzan idatziz, salto egiten dugu eta frogatzen dugu ia zer urtetzen den, hori. Bai, eta txalotzen dugu eta Bai, bai. Bukatzen joan behar gara eta gai asko utzi ditugu hor, agian hurrengo deialdirako utziko ditugu, baina azken ohartxo bat, erreferenteei buruz ere gai bat dela atera izan dena, nola lortu genezake euskal erreferenteak egotea belaunaldi gazteentzako, globalizazioaren garai honetan, nolabait ez dakitela nor den, Mikel Laboa bat, baina badakite nor den Taylor Swift bat, ez? Orduan, nola uste duzue bideratu genezakeela bide hori? Jo, ba, ni hor be bai, ez dakit, hor gabiz probak egiten, eta aber zer... Nik uste dut, saiatu beharko ginake, eureri gustatzen jakiesen edo disfrutatzen daben horreri gehien hurbiltzen, jakozen erreferentiek eskainiz, baina egie da batzutan ez dabela funtzionatzen, ze igual gu lehenengo saioetan igual galdetzen ez, zer gustatzen jatzu gure kulturatik, euskal kulturatik, eta ze ez, eta ez, ez dakit, ezagutzen dut zeo zer, bulego, zetak, zeo zer, eta ze musika entzuten duzue? Ba, reggaetoia. Bueno, orduen, zoaz etxera, saiatzen zara, bueno, euskal reggaetoia be badau, ez? Ba, venga, goazen ipinten hau. Eta zoiez, eta ja, ez, baina ez da reggaetoia, ez da gure reggaetoia. Bai, bai, hau reggaetoia da, bai, euskeraz. Baina ez da berdina. Orduen, nik hor, zintzo, zailtasunak, dekoguz, askotan, eurengana heltzen diren erreferente horiek, bilatzeko, eta eurek be bai engantzetako, ze zintzoki esate dotzu ez dala berdina. Bueno, eurek beste, erderara ohitute dauz, eta orduen, beste gauza batzuk topatzen dabez. Baina, bueno, nik pentsatzen dut ekinien, eta ahalik eta, sortzaile hau gu be bai ezagutuz, holako gauzak eginez sortzaile berriak sortu daitezen eta euskeraz sortu dezaten, eta ekin eta ekin eta bilatu arte eta zeu zer topatu arte engantzetako, baina nik gu be bai gure zailtasunak dekoguz. <laughs> Bai. Tipulo baten azalak bezala, nik uste dut gertu, ez, kilometro zerotik, ba, bere bertso eskola, bere herriko bertso eskola, hori izango litzateke idealena, ez? Horre gertukotasun hori. Baina, bueno, Xabi Paiak esaten du, ez? O, bueno, entzun diogu beste jardunaldi batzutan, eta horri buruz hausnartzen gabiltza Fernando eta biok esate baterako azken aldian kulturaren oinarrizko saskiaren ideia hori, ez? Eta igual bada hona ekartzeko modukoa. Kilometro zeroko patatak eta lechuga eta ez dakit ze bezala, ba, oinarrizko produktuak, ba, kulturak ere eduki beharko lukela tokian tokian egokituta, baino saski bat jakin beharreko baina hori horrek adostasun bat eskatzen du gure artean. Hor sartzen gara, ja, komunikazio zelan bizi duten beraiek, ez? Zelan jasotzen dute, zer da euskal kultura beraientzako? Ze baloretara dagoen lotuta, ze nolako posizionamendua daukan, ez? Euskal kulturak beraien burutan, ze batzutan, ah, zer rollo, ez? Ja, lehenengo hitza da, ah, zer rollo. Edo antzinako gauza bat dela, edo nekazalguneetara oso lotutakoa, antzinako bizimodu batera lotutakoa, ez? Hor badago ere, asko hausnartzeko eta mugitzeko eta egiteko, ez? Bai, eta nik uste dut, bai, Esan. Bai, identifikazio lana ezinbestekoa dela, eta azkenean norberak aurkitu behar duela, nik uste dut bere, ez dakit bere antzeko norbait edo, ez? Azkenean ez dakit. Pertsona hori eduki nahi duzun edo pertsona hori izan nahi duzun, ez? Baina nik uste dut, emozio hori baliatu behar dela, eta jo, nerabezaro bezalako garai batean are gehiago dana, oso intensoa, eta azkenean ez dakit, ez, idealizazioak, mirespenak oso borborrean daude, ez dakit, horre bertsolari aldizkarian uste dut egin zutela inkesta bat, eta ez dakit zenbat gazteri galdetu zieten, bertsozaleak ziren, zein zen beraien bertsolari gustukoena, eta arrasatu zuen Nerea Ibarzabalek. Niretzako ez da kasualidadea. Hor badago datua, zergatik arrasatzen du Nerea Ibarzabalek zergatik jende horri, jende mota da, euskalduna da, euskaltzalea da, bertsozalea da, eta gustatzen zaio Nerea Ibarzabal. Ze ordezkatzen du Nerea Ibarzabalek? Ze garaitakoa da, nolakoa da bera fisikoki, nola kokatzen da, ze gauza egin ditu, txapelketan kantatu zuen Harry Potterren doinuan agur bat. Ez dakit, ez? Badira, behar bada guretzako, ba, ze graziosa, baina izan daiteke holako gauza txiki bat, behar bada zure mundura gerturatu zaitzakena, ez? Konektatzen duena bai. beraiekin, ez? Eta askotan gu, ba, oso kulturzaleak garenak eta gustatzen zaigu ba hori, ez? Ba, gustatzen zaigu ezagutu dezaten Itoiz, eta nahi dugu baita ezagutu dezaten euskal kultura gaur egun, eta gero euskal literaturaren antologia, eta gaur egungo literatura, eta poesia, eta narratiba, eta ondo dago, eta behar bada batzuk iritsiko dira hortara, eta ez batzuk, ba, iritsiko dira, ba, igual Gaztea irratia entzutera. Edo beste batzuk iritsiko dira, igual euskal euskal sortzaile bat identifikatzera, sare sozialetan. Eta gustatuko zaie Asier Burguete. Eta norbaitek pentsatuko du, ba, hori euskal kultura da. Ba, eske nik uste dut gerturatu behar dutela beraiei vibrazioa sortzen dien horretatik, ez? Eta izan daiteke kantutik, artetik, diskursotik, eta hor da nun, bai, bakoitza nondik abiatzen den, zein den bere familia, zein den bere abiapuntua, bere euskerarekiko gertutasuna. Claro, pues, igual, rapa izan daiteke zubi bat euskara iristeko, edo igual Joseba Sarrionandia, batek daki, ezta? Bai, azkenean nik uste dut ez dugula gutxietsi behar, ze bati gustatu zaizkio Lekeitioak lehenengo egunetik, batek daki, ze mundutan bizi garen, ez? Esan nahi dut, azkenean hor ere da, karta zabaldu eta eskaintza ematea. Eta ez ez pentsatzea beraiengatik, ze askotan pentsatzen duguna, ba nik uste dut gustatuko zaiela Kainakai, ze da, eta igual esaten dut, Kainakai, ez? Bai. Eta igual gero Itoiz gustatzen zaie. Bai. Orduan pixka bat, igual konplexurik gabe, ba, ematea, eta hori, ba, bertsolaritza, pues, jende bat, nekazal mundua. Pues ojalá nekazal mundu gehiago balego. Ez dakit, ez? Ez dakit. Eta gero ez dakit, zesta horretan ere batzutan sartzea gauzak izen eta abizen barik. Badirudi erreferentea izanik jakin behar duzula zein dan, ez? Baina ezagutzen ez duzun horrek, be bai eragina du zugan, eta behar bada testuinguruak nahiz eta ez jakin zu irakurtzen duzu liburu bat, edozein liburu, ez dakit, euskaraz idatzia, hemen, auzo honetan, ba, errotuta, ez dakit zer, eta empatia pauso hori ematen duzu hor agertzen dan protagonistagaz. Eta behar bada testuko fikziozko protagonista pertsonaia horrek eragin duzugan erreferente batek eragin beste. Eta testu inguru hori hain gertukoa izanik eta euskalduna baldin eta bada liburu horretan sartu zara hor izen eta abizen jakin barik, ez? Ze batzutan ematen dau jakin behar duzula zein idazlek egin duen ez dakit zer, zein musikarik, nor da bogan dagoena edo momentuan ahotsik erakargarriena, eta behar bada ez duzu jakingo, zein dan, baina eragin dizu. Ba, hain zuzen gaur egun dagoelako, ez? Eta horiei ere, horien hartzaile ere zarelako. Ez nahita, ez bilatuta, Baina zerbaiten parte zarenekoz, bai, ez? Eta, bueno, eta gurera ekarrita idazleak ikastetxetan eta idazten, eta hori guztia, behar bada askotan idazlea ez da erreferentea, igual idazleak hitz egingo du bere erreferenteaz edo, baina liburuan lortu badozu lehen mailako gertutasun hori, behar bada sortu duzu hor beste erreferente mota bat, ez? Eta igual pixkat kentzearena, egoarena, kentzea izena, kentzearena eta gehiago bizitzearena, ez? Lehen ere esan duzu zein importantea zan bizipen hori izatea, ez? Ba, bizipen horrek nolabait, ez, eramango zaitu erreferente hori ezagutzean, nahiz eta ez jakin zein dan. <laughs> Baina bizi izan duzulako hor, ez, giro horretan. Oso subjektiboa eta politikoa da. Bai. Bai. Eta generoa ere badago eta. Claro. Bai, ekarpen bat daukagu. Bai, uste dute, ez dakit prest gauden erreferentez ari garela euskera pixka zikintzeko, ze, claro, erreferentea zer da, balioetan erreferente edo hizkuntzan erreferentea. Claro. Alegia, euskerazko erregetoi kanta bat matxista dana erreferente moduan hartuko dugu, prest gauz horretarako. Esan dut, gazteleraz erreferente guztia dituzte, onak, txarrak, txarrenak, Jon Mirande erreferente bada, haur besoetakoa idatzi eta gero. Orduan, uste dut eztabaida hortik datorrela be, ea prest gauden edo norbaitek zerbait euskera sortzen duen bakoitzan hor goaz dana gainera, ba, ez duzu ikuspegi feminista landu, ez duzu ikuspegi, ba, ezkertiar bat landu, ez duzu, eta itotzen dugu, eta bueno, igual Gogoetarako ere baliatu daitezke politikoki hain zuzenak ez diren gauzak. Bai. Ez, eztabaida sortzeko eta terreno pantanosoa izan daiteke. Bai. Baina, bueno, A ber. kultura beti ez da politikoki polita, ez? Bai. Bueno, ni pentsatzen dut azkenean, guk lehen komentatu dugun adibidez Loraldia eskolaren, begirada beti inklusiboe da, feminista eta jasangarria. Orduen, egia da beti ez dozula lortzen, baina bueno, be bai, aurkeztuko dozun kantu hori, beti filtroagaz doi. Osea, badakizu ez dozula, nahiz eta euskaraz kantau, ba, errespetu gabeko gauzak esaten badauz, ba ez dozuz aurkeztuko. Gu behintzat gure hautue hori da. Bueno, bere bidea be bai izen alda, terreno, osea, bota eta gero aber zer sortzen dan. Ez dakit zein dan bidea, ez dakit. Aita semeak tabernan daudetan, aurreko batean. Hori da matxista! <laughs> Eta ba, bai. <laughs> Ba, hortaz hitz egin dezagun, ez? Hori da, bai. Eta aldatuko dugu? Ez dugu aldatuko? Bueno, pues azkenean Bai. euskal kantuekin, zaharrekin hori gertatzen da pixka bat. Bai. Maritxu, Eta libratzen dela uste dut. bertso doinuekin. <laughs> Ez? Bertso doinuekin hori da, bertso zaharrak, Bertso zaharrak eta. Baina, bueno, horiek ere, ez dakit, gure kulturaren parte dira, ez? Bai. Almazenaren parte dira. Bai, hori da. Bai, ni ados. Horiek ezagutu gabe ezin da kritikarik egin edo bestelako gauzarik ere. Bai. Ados. Bueno, bukatzen joan behar gara. Bai. Oso interesgarria izan da, gauza asko utzi ditugu komentatzeko, baina, bueno, ba, beste, edizio batean, ekingo diogu. Eta eskerrik asko Laurei parte hartzeagatik, eskerrik asko Euskararen Etxeari harrera egiteagatik hemen, eta Bizkaiko Foru Aldundiari, ba, bere laguntzari esker horrelako ekintzak bideratu ahal dituguelako. Eskerrik asko baita ere beste aldean egon zaretenoi eta bertan parte hartu izan duzuen irakasleei, eta bueno, jakizue, ba, hemen gaudela eta edozeinekin, edozein momentutan hitz egin dezakezuela, partekatu edo zuen hausnarketak bota eta jasoko ditugu eta beste, edizio baterako gordeko ditugu eta aterako ditugu gaiak, bai? Mila esker eta eskerrik asko. Eskerrik asko.